Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Zer moduz jasantzen uten atzoko beroa? Dagoeneko ikusi ditut azal erreak. Ni beroa eta ni ez gara batere lagunak eta gaur zer esan du Ikeri Barruzeak jarraitu egingo duela? Temperatura maksimoak atzoko balioetara iritsiko direla entzun dugu. 35 gradu arrasate baino zer da hau? Bueno, ez da bestako, Larun batean gaina, maiatzen 21 temperaturak jetxingo eta ekaitza omen dator. Bai, ekaitza datoz. Etarau guztien gainetik mundua gaur bukatzen dela badaki zeru beltzea zu festan zu mendibi lurrale ertzen eta airean dantzari. Hogeita gradutik gora infernua da. Ez gaude horrelako beroalditara ohituta. Beraz, gaur horixe izango dugu izpide infernua bera. Gaurko egunez jaio baitzen Dante Alighieri, poeta, literaturako teorialaria, filosofoa eta pentsalari politikoa. Tira, gaurko egunez edo horrelako zerbait zaila izaten da duela 760 urteko jaiotza datak zehaztea. Berak idatzi zuen La Divina Komedia literatura unibertsalaren maixulana. Poema epiko honek aztarna ezina utzi du mendebaldeko kulturan, eta belaunaldiek aztertu eta miretsi egin dute. Obra 3 zatitan banatzen da. Infernua, purgatorioa eta paradisua. Danteren infernuan oinarrituko galagu, zigorren zain dauden pekatarien zain dauden irudikapen simbolikoa da, 9 zirkulutan egitaragoa. Sartu itxeraken Dan, ate joka Dan, infernu guatien Zeude txantie itxeraken Entzuleok, hemen egia kontatu zaleak gara. Nik orain ikusi dut lehenengoz nire bizitzan euskal kulturaren mugarri izan zen argazki bat. Tira, lehenengo zirkulua limboa da. ETB-ko saioaren izena bezala. Erdibideko zerbait. Infernuan zaude bai, baina ez zaituzte zure bekatuengatik zigortuko. Euskaraz, limboan egon esateko txoritegian egon edo ilergian egon esaten dugu. Eta ilergian egoteaz asko daki gaurko egunez jaiotako Han Alfvenek, suediar, astronomo eta fizikariak edarra lotura. Xamarroen. Unibertsoa materiaz adina antimateriaz osauta dagoela bermatzen duen teoria bat garatu zuen aurora polarraren fenomenoa azaltzeko teoria bat proposatuz. Espacio para meditar, mirando la aurora boreal. Qué fácil se disuelve todo, qué rico se siente estar solo, aunque te tengo muy presente, mirando la aurora. Venga, jarrai dezagun, Danteren infernuko bigarren zirkuloa aragikeria edo lizunkeria da. Hemen hasten da benetako infernua eta hemen daude aragizko plazerren desiraz baliatzen diren pertsona. Aragiaren plazerra esan duzu. Hitz egin dezagun orduan bikotez. Gaurko egunez, 1982an, Paul Simon eta Eddie Brickell abeslariak ezkondu ziren. Simon Brickell baino 26 urte zaharragoa zen. Epa! Eta gaurko egunez, 1906an, Dolly Parton Carl Thomas Deanekin ezkondu zen, Nashvilleko negozio baten jabearekin. Aurtengo martxoan zendu zen Dean, 82 urterekin. Ordura arte ezkonduta jarretzen zuen bikoteak. Jolene, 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 please don't take him just because you can.
Your beauty is beyond compare, with flaming locks of auburn hair, with ivory skin and eyes of emerald green. Your smile is like a breath of spring, your voice is soft like summer rain, and I cannot compete with you, Jolene. Venga, hirugarren zirkuloa, gula edo bestera batera esan da, sabelkeria, sabel aldarriotasuna, gormandiza, jalekeria edo tripazainkeria. Hementxe egongo nintzake ni eta hementxe egongo dira munduko sukaldarion guztiak. Luis Zamora, adibidez, gaurko egunez jaio zen Habanan, Kuban, euskal sukaldaria izan zen Luis, beste euskal sukaldari ezagun askoren maixua izandakoa. 17 urterekin hasi zen familiak igeldun zuen jatetxean lanean, handik Maria Cristina hoteleko sukaldeetara, eta Paris eta Londresko beste establezimendu handi batzuetara egin zuen salto. Horri esker, Euskal Herriko lehen ostalaritza eskola ireki zuen Carlos Arguiñano, Ramon Rodeta eta Pedro Subijana igaro zien, beste eskola hortatik. Hiperri gorri berde, gota bexamela, askatasun gordinez, berdin du sabela, baietz gosegarriak, ase bete dela, euskal sukaldeetako aulkiak bezala, euskal sukaldeetako aulkiak bezala. Laugarren zirkulua lukurreria da, beraien bizitza ondasun materialak lortzen eman dutenak, beren kezka bakarra dirua eta materialismoa dutenak, adibidez urrebila joan zirenak. Gaurko egunez iritsi zen Hernando de Soto konkistatzaile Espainiarra Ipar Ameriketara. 600 soldadurekin, berak uste zuen Floridara iristean Pizarrok Perun lortutakoa bezalako altxorrak aurkituko zituela, baina ez zuen urrerik topatu. Izorra di, lapurralakoa. Segurazko aserretu gintzela, eta bosgarren zirkulura joan zela, infernuko bosgarren maila ira edo aserrea delako. Hemen daude suminduak eta nagiak amorroan murgilduta. Erakutsi izan didate parean duzuna dela egia bakarra eta gainerakoa akaso zagezurra ere edo bai, edo ez. Aski da solastea jendearekin ikusteko zenbat errealitate desberdin dauden zure herri ontatik zintzilik egitan zintzilik. 6. zirkulua heresia da, hemen zigortzen dituzte heretikoak, horien artean epikurearrak, arimaren biziraupena ukatu zutenak, hau da, doktrinaren kontra doazenak. Frankismo garaian euskeraz egiten zuten apaizak bezalaxe. Gaurko egunez, 1939ko maiatzaren 30ean, Hego Euskal Herriko elizetan predikuak euskaraz egitea debekatu zuen Espainiako gobernadore militarrak. Las misas en castellano. Cojones! Euskaren aurkako beste efemeridad aipatzeko aprobetxatuko eta. Gaurko egunez duela 40 urte Donostiako Aitor ikastola metraietu zuten gauez. Tamalez, etzen ikastolaren aurkako eskomutoraren lehen erasoa. Hablamen kristiano esaten digute, Euskal Herrian gaude bat ze uste dute. Hablamen kristiano esaten digute, Euskal Herrian gaude bat ze uste dute. Zazpigarren zirkuloa indarkeriarena da. Maltzurkerian aditzen direnentzako bertan hiltzaileak, kriminalak, tiranoak, bortxatzaileak, bide-lapurrak, suizidak eta blasfenoak daude. Handia izan barko du zirkulo horrek bai indarkeria gehiegi baitago gurean. Hemen adibide bat, 1969ko maiatzaren 30ean Franka Biolaren bortxatzaileari espetxe zigorra berretsi zioten, 81 arte irauntzuen Italiako lege baten arabera bortxatutako emakumea bortxatzailearekin ezkonduz gero delitua barkatzen zen, gainera emakumeak bere ohorea berreskuratzen zuen horrela. Biola lehen emakumea izan zen araburren aurka egin zuena, bere erasotzailearekin ezkontzari uko egin eta salaketa jarri zuena epaitegian. Eta indarkeria gehiago gizon batek alaba hildu eta ondoren bere buruaz beste egin du Bilbon. Larraskitu auzoan gertatu da, goizaldean. Neskatoaren amak ihes egin eta udaltzaingora deitu du.
8. zirkulua, iruzurra eta 9. traizioa direla esan behar nuen, baina uste dut ez dagoela horrelako gertakari bat baino inpernuagorik. Bueno, hauz ezagun tanteatzean, eta goazen gaurko gonbidatuekin. Euskal Gastronomien topaketa aurkeztuko digu, Imanol Zubelzuk. Maider Sierraran psikologoarekin tabakoaz arituko gara eta puri-purian sekzio ere egingo dugu. Proposamenak laizter pesatuko dizkizu eguen zuleok, baina saio abiatu behar dugu. Maiatzak, 30 ditu gaur eta ostirala da ongietorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleo Keire Maia Manterola egunon! Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia egunon! Izketan ari zeizuena Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 981 du maiatzak 30 goizak 10 eta 19 minutu gu hiru urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongitorri guztioi eta egunon aspaldi jeikizareten hoi eta baita ederki bizi eta beranduxiago jeikizareten hoiei ere bai. Muxu bana, hemendik gure Tolosako estudiotatik Euskal Herriko entzule guzti. better views, the only drug I must abuse. A better views, the only... Goizeko 10:21, eta hemen txatean jarri duten mezu batek niri parra eragin dit dagoeneko, eta pentsatu torrelako musika sugerente xamar bat, ze, bai, gorkak esan digu, hitz egin beharko dugu nola jantziko garen 1000. saiorako. Elegante. Bai, notore. Baina segirotan. Segirotan, Egualde honen go. bai, Oh, erabaki dugu. Vale. Pakto bat indezue. Bai, orduan eguraldi hona egingo du. Ikeri Barruzean muruak zin egin zigun euraldi ona jarriko zigula. Vale. Eta baieztatu gurean izango dela, hori ere bai. Giroak izan behar du pixka bat udaberri giroa. Aha. Polita. Pixka bat loreak. Pixka bat nik neure burua irudikatzen dut. Korrika, belazean, loredun soinako batekin. Nik alkandora loredunare visualizatzen dut. Gaur jantzita dara mazuna. Literalmente. Beste estilo bat, pixkat udaberri girokoa. Bai, hori udarago da. Bai, honek gaina pixkat kolore itzaliak ditu, eta nik uste dut egun hortan kolore indartsuak behar dituela, eta saturazio ondia. Bai, egite arropan horri nola itzen zaion. Ja. Ikusentzunezko girotik saturazio asko. Saturazio eta kontrastea behar ditu nire alkandorak egun hortarako. 23 graduko maxima izango dugu ekainaren 12an, laino gutxi batzuk eta sentsazio termikoa epela, 26 gradu ingurukoa. Berua da hori, Bai, joarra, Bai, gustu hartuko dugu. Gero bantxe garagardotxoren bat hartzeko. Atzo, gonbidatu genuen euskal kulturako pertsona ezagun bat, espaldiko auta ardoa egongo aldek, etzian bagaldetu. Bueno, Interesante bakarra. bai, ardoa da, noski. Eire ongi etorri diotemen txidalikun egongo zea, ze ona, nire maite duta da asteburua zer, gaur elkarrizketa Ander de la Calle, gero antzerkia eskuminak eman Anderri, Deban bihar Tolosa musikerria. Deban,
Antzerkia deban. Jode. Ander lakaiekin egongo da. Borka, eta ez badakizu hemen- Ander de lakaierekin, inigo. Gehien maite zaituena ni naizela. Baina ondoen ulertzen zaituena Goiuri da. Bai, eta zer da ba maitatzea, elkar ulertzea ez bada. Zutabeak. Goiuri ajearekin dago, baina ajearekin bixi dago, Bai. Bixi ez nago, badakizu zergatik ez nagoen bixi. Gozaririk etzizuelako ekarri. Duela ordu bete eskatu diodadako nire lankide bati mesedez ekartzeko jateko zerbait, ordu bete pasa da eta ez du ipurdia aulkitik mugitu. Eta gauza esan, segiton maite duten tartean gurekin bat egin behar balin badu, ja zizo ekarriko berandu xagoer arte. Nola ez ez? Esan du, gurekin bat egingo zen nola esan duzu? Gozen naiz. Goiuri, horrengoan, gauari tartitxo bat kendu, gozariari eskitzen. Ara ze hona tortilla patata dio gorkak. Non dago tortilla patata? Non ikusiko dezu tortilla patata? Hemen ez dago. Tortilla patata nahi duela 1000. saio horretan. Hori esan nahi duena. Tortilla patata baina zer txoait sofistikatuagoa... Nik defenditzet. Ni oso ados tortilla patatakin. Ez da, ze kontestu da, baina tortilla patata beti ondo. Gainera gauzat esango dizut. Gaur patataren munduko eguna da? Begira... Zorionak arabar guztiei! Hori... Patateros, patateras, maite zaituztegu! Duela urte bete txistori egin genuen. Bai, a ber, hemen urtetik urtera gauza asko errepikatzen ditugu. Gauzatzuk ez tiro aldatzen, eta horren aldekoak gara. Imanol gaiztoa, esango nuke, ez dugu saririk ekarri, esan digu maite dutetan bat egingo zuela, eta orain kaka egiten ari da. Honek ere ajea aldauka. Ui, ez du zer esan, Baiet esan du, baiet zer da, bat egingo duzula edo ez dut, Imanol. Edo ajea duela. Batorri, bagoazela maite dutekin. Ez dauka txatean ja gehiago irakurtzeko. Eire Maia Manterola, zein da zure maite duta? Nerea jolas bada laguntzako. Oso ondo pasako dugu entzuleok, zuek ere parte hardezakezu txatean edo WhatsAppean. Bueno, nerea gaur maite dut eza. Sarrera hasi dugu, beruakin ez da. Bai. Menator ikasle eta gazte prekario danan izenian, segurazkin ez lako bakarra, kotxeko aire akondizionatua, esateana, apurtuta dakala. Hau da, atzo kotxe barruan 60 grado ite zitun, eta haize epelaua botatzen zuen dike. Zema gradu? 60 minimo. Minimo, Osa, ez dizut. Gaza esan gaizut, patatak eta arrautzak ese alpikaderoan jarri, eta salpikon de tortilla patata tego zeizu. Pizza bat, TikToken da ikustitut, horrelako bideuak, jendiak olak berua ite unian da, pizza jartzeula hor, salpikaderoan, eta inita jala, atzo, ninitan, ustet, jakia hor, oza, nila egozitan joan. Eta hori, nik uste gazte asko dakaula arazoa gure kotxekin. Eta ez dakita hierra eraman edo ez, zebakit keston bastante ordaindu berkotela eta ez dit. Zein da, zure kotxeak berez aire girotua badu, baina estabil. Hori da. Hori normalean, hau diot, esperientziagatik, askotan pasatzea dago, ez mekanika ez asko dakitelako, zeneretzat ziguinala, trokola eta juntagulata antzeko parezido. Baino, izaten da gasaren karga aldatzea. Aha. Eta hori... Chat GPT-ek esan zin. Bai, 1 euron bueltan, nozetateatzen da. Ba hori, eske, bai, nire erantzun hori da, ikase prekario bat. Ez da bezu lagunen bat ola mekanikan jaioa esatu izan aizu, afaltzea gombiatuko izut, ni seguru no, gasaren karga horrek 20 euro balio ditula. Gero behar dana norbait hori egiten dakiena, eta noski bala nordu horiek kobratzen dizkizuela, eta bar, baina... Bai, ez dakit baino zerbait invente gorkoet, ze ez da sosteniblean nire kotxe barruko temperatura horiek aguantatzea, eta enao prest udala oso bat, nire kotxean 60 grauta joteko, eta badakit jendazko egoala horrela, orduan nire babesa hemendekan, eta ez daude bakarrik. Eire, nik ikasle prekario zaren horretan gomendio bat behar dut. A ber. Imanol dago juri parte hartu dezakezu ezek, bai, Imanol egunon. Kaixo egunon. A ber, kontua da, nire ikasleek entregatu behartzi daten ikasgaiaren azken proiektua asteazkenean. Baino, aste arte arratsalde gauean idatzi zidaten. WhatsAppez, esan nien, edo zein emergentzia bali moduzue, WhatsAppez idatzi emaila baina azkarrago ikusiko dara. Izu, eske ez dugu topatzen aurrekontuak egiteko IKA eta jaurlaritzaren aurrekontu plantilla Excel mitik hori. Imanol, zenbat borroka Excel horrekin ikusentzunezkoan diardugunok. Eta baukozu bialtzea, eta nik, bai, bialtzea daukat baina, ja, biharko ez izu emango denbora hori behar bezala osatzeko. Osea, prokastinatu duzueko goz. Seguro, haitu diala horri zidazten. Bai, txukun, kuaderno batean, kuadrikula nola reglarekin lineak egiten. Eta gara azkerko momentuan... Bueno, arduan, kontatu nintzen denbora etziela emango, eta esanien, biharko entrega epea zue jarri zenuten.
Galdetu nizuen, da azterketetan hasi aurretik entregatu nahi zenuten, baina behar dintzaite mendiken egun batzutara. Bale, eta hor noiz arte. Zenen, zuek erabaki, zu jarri epe muga eta ni moldatzen naiz, hauek zuzentzeko material gehienak baditut, azken zuzenketak dira, notak iaia jarrita dauzkat, lasai, zuek esan, eta berriz ere, beste batekin meia zaizu, eta orduan nola. Ikaslei ustea erabakitzen noiz entregatu idea txarra da? Bai. Neus ez bai. Bai, Juri? Ez bai ezu jartzen epe konkretu bat, danak nahi duena ingo du, Batzuk entregatu diate dagoeneko, Bai? Batzuk arduratxo dira. Oso finak. Baina normalea ez da izaten nola. Nere ustez. Nere ustez jarri berdiezu, ze bestela, esateana prokrastezio eta beste gauza asko ditue. Ni beti presio puntuaren alde. Nire bai. Guztiz. Horrela, gasolina bezala. Eta gira baita azkeneko momentuak ematen dizun impulso hori lanak aurrera emateko, dala Horregatik. oso zoragarria. Bai, nik behar dut epe bat, Nik bai. behar dut presa puntu bat, behar dut horrelako, ez tegit, bai, norbait sogatik tiraka. Tristea da, Baina hori izan Baina- alda, igual gaudelako dituta denbora Bai. guztien gauza asko itea, eta orduan daukagu denbora guztien presa hori de guain hau daukau iteko, baina urrengo asten daukau beste gauza bat, lehenengo ingo deta hau, eta urrengo asteko utziko urrengo asterako, eta igual ja, ez daukazunen beste gauza iteko, daukazun hori bakarrik, esate duzu, urrengo asteko utziko bat. Baliteke. Kontua da, nik jaiotzaz naizela alperra, Osea, nik txikitan, Baina, oso bai, umetan alperra nintzen. Markatu, nire baina hori, bai, ni zuera bat konbentzitua zuen zerbait da, edo, pixkat, amama pelikulan bezala, ez? Txikitan zure zuaitzariak kolore bat jarri zioten, Bai. eta lotu zaituzte horrekin, eta... Hori egia da. Mm. Hori egia da, bai, baina ez, kontua da, Nik enuk esango Juri alperra denik, esaterako. ni alperra naiz. Pixkat prokrastinatzaile izan daiteke, baina alperra ez. Baina, karo, eske, Hauza ezberdina dira, ez, izena, bai, prokrastinazio hitza jarri diogu, A ber, gure buruekin hobeto sentitzeko, eta... Ez, ni horren nago ados. Ni naiz aurrikuspen handiko pertsona bat, naiz hiru hilabete lehenago hasiko dena lana egiten ola dena regular, txaka, iritza dinazken momentu bat lasai ibiltzeko, naiz hori, baino alperra naizenik ere nuke esango. Bueno, datorra meniaino lan gehiago egiten duena, eta hitz egingo dugu. Ez. Ba, nik onartu egiten dut, eta ni alperra naiz. Horregatik ere, ulertzen ditut nire ikasleak, nik ere horrela egiten nun. Bai, ba. Lasai, diegun gehiago baitiuk, hartu, lasai. Gaina beto ingo, Hoi ba? Orduan, horren alde, ez da? Seguro ez ez. Ja, batzutan ez. Bueno, a ver, Batzutan ingote, horren gaur parranda eta biegun barru. Baina hori, zeona Claro, parranda hori, claro. irakasleak biegun ekstra mandizkizu eta parranda hori, Claro. nahi esker. Bai, claro. Zure omenez. Bizuma egiteko goa ematen dit. Subentzioa. Bi egun gehiago eman dizkiezu ez? Hau zen proposatu bertzen hon jolasa? Ez. Ah. Baina, proposatu harko du, bestela zigo demorarik emango. Horrega. Venga, zure maite duta, Juri, bixi. Nere maite duta, bizi, nere maite duta da, ondo kozinatzen duten lagunak edukitzea alboan. Ziona. Nik badut lagun bat, Aitzol, Gartzia, izena du, eta Aitzolek, segulako skua dauka sukaldean. Oso ondo kozinatzen du. Eta hilabeteko azken ostegunean beti bere elkarte gastronomikoan afaltzen dugu, bere soziedadean. Eta beti hilabetero menua desberdina izaten da, eta atzo esan zuen, menu simplea ingote, oliaskoa, laben, ez dakitzen, entxala... Ziona, oliaskoa laben ondo ita. Entxala datxo bat, hola. Eta non irizen naizen maira eta ateratzen ditu entxalada, ez entxalada hori nola zegoen, baina ze goxoa, eta gero oliasko eta bere saltxa, eta dena egiten du berezi, eta dena goxo, eta jo, izugarri baloratzen dut nik, alboan edukitzea norbait, sukaldean ondo aritzen dena, ze nik disfrutatu egiten dut. Hori zen ere maite dut. Egia da sukaldatzen ona dan edozinek gauza oso gutxikin indezakela gauza marabillosoa. Bai, asko optimizazioan dago, bai. Bueno, laizzer gure gonbidatu Imanol zubeltzu gurekin izango dugu, eta ura ere badatrebea horrela gutxirekin elkartean tipitapa gauza edarrak egiten. Tira, banere, Imanol, zure maite dut elkarrantzon nahi diguzu edo gorde nahi duzu? Astelenean beste bat beharko duzu. Venga, astelenerako. Bai, seguro. Ez daukau denbora asko denantzako. Ikusiko edo denbora ematen badigu. Nik proposatu nahi zuet, olako ariketa aritmetiko moduko bat da. Baina dauka zerikusia pertzeptzioarekin. Orduan, ez duzuen matematikarik egin beharko. Egin behar duzuena da, pentsatu ze uste duzuen.
zuek pentsatu mundua borobila dela. Ze bai, badakigu mundua laua dela, baina imaginatu borobila dela. Eta alde batetik bestera soka batekin lotzen duzuela. Perfecto, tensio perfektuan. Eta suposatuz lurra eraiki gabea dela, dena nahiko laua eta borobila dela, ez? Pelota perfektu bat da mundua. Eta soka bat josi diozu alde batetik bestera, soka horretozka 40 milioi kilometro. Dei? Uzet 40 milioi direla bai. Soka hori, munduari buelta ematen diena, munduaren zirkunferentzia hori. Eta tensio perfektuan dago, pega eginda lurrari, eta jak lotu duzu, bi puntak elkartu dituzu, eta horrelaxe, eraztun bat bailitzan, geratu da munduari itxatxita. Eta orain, soka horri, 40 milioi metro dituen soka horri, gehitzen diozu metro bat. Metro bat gehiago jartzen diogu. Xup, hauxe da metro bat. Bai? Zenbat espazio utziko du orain sokak lurrarekiko. Aligia, lehen lurrera pega eginda balima zegoen, orain pixkat malgutu egin dugu, ezta? Metro bat eman diogu malgutu dugu, eta horren separatuko da pixka bat munduaren lurrazaletik. Zirkunferentzia haunditu egin dugu, eta horren erradioare haunditu egingo da, pixka bat dena zabalago dago. Ze distantzia hartuko du metro horri esker mundu inguratzen duen soko horrek lurretik. Goiurin arpea. Oaitzait, bat ere interesatzen kontu hau, baina zero. Gaina planteatu du, como, Ez da kapasa irudikatzeko. Danteren infernuko 10. zirkuloa, ariketa matematikoak. 0,75. 0,75. Nik edo zer esango du. Baina, kontua da... Suposatzen nik esan detena, izan dela pixka eta usasko... Biurizea, txat GPT-ri galdetzen. Kontua da, metro bat gehitu diozula? Zeri? Mundua inguratzen duen sokaren mundua inguratzen duen sokari. Munduaren zirkunferentzia perfektua soka hori balitz, metro bat gehiago eman diogu. Atzo kuadriak ingeniero jarri nitu nizarritan. Vale, a ver. Etxain, eta galdera da, metro bat gehitzen balin badiozu zer gertatzen den? Bai, soka hori zenbat separatuko litzateken lurrazaletik. Da, erabat kontraintuitiboa. Nerea zentimetrotan dijoa, 0,75 zentimetro. Bai. Oso urruti dago imago. Galetu diot, txat GPT-ri oso gaizki, oso gaizki galetu diot, ze oraindik ez dut galdera ulertu. Eta orduan, jarri dut hor. Gehitzen badiot metro bat mundua birubiltzen duen sokari, azaldu gabe, zerrez? Eta esan dit, hau geometria arazo klasiko bat da. Badaki. Zautze du, Emango izuet beste pista bat. Imaginatu, daukagula, irrati mai honen tamainuko bola perfektu bat. Zirkunferentzia, esfera perfektu bat. Eta hori inguratzen dugula soka batekin. Zenbat nortuko luke soko horrek gutxuera, bera? Nortu dezake, 3 palometro, soko horrek. 3 palometro, esango dugu. Lau metro, imaginatu ez? Lau metro, soka hola perfekto tak lotuta. Niri jatxatek erantzuna mandi. Eta orain, soka horri ematen diogu metro bat gehiago. Eta geratzen da, gure esfera horretik urrunduta. Ze distantzia sortzen zaio. Algea maien gainen jarri zutik, o kapitan, mi kapitan esan. Esan dizu txat GPT-ko jori? Erantzuna mandit. Zein da erantzuna? 15,9 zentimetro. Bakarrik? Bai, Anderea. Bakarrik pilo bada. Pilo bat da. Metro... Imanolek 0,75 zentimetro. Claro, bai. Munduko untxi guztiak kabituko lirateke... 0,75 zentimetro, esan dezu? Bai. Barkatu, zuek ez duzuelako jokatu, horako zerbait esango zenukete. Eta zuk 15 zentimetro. Ez, 75 zentimetro ulertu diot nik. Ez, 0,75 zentimetro. Bai, asin esan dut, 0,75 metro. Bai. Baina gero aldatu indet. A ber, berez, metro batek ez duen besteko aldea suposatzen, printzipioz, egia da. Zenbat esan duzu? Zenbat zentimetro? 15,9. Eta hor? Sortzen du, uste duguna, askoz gehiago. Eta hau, zergatik? Interesgarri iruditu zaidalako. Gure intuizioak eramaten gaitula pentsatzera metro batek separatzen duela lurretik soak hori imperceptiblea den distantzia bat, ez? Hori dela buru guztietan sartzen dena. Metro horrek 15 zentimetro gara gina dauka. WhatsApp ez idatzi berri didate. Gaztelania idatzi eta gaztelania irakurriko dut. Goiuri, me encanta lo poco que te interesa lo que está diciendo Asensio. Veo al mono tocando las chapas en tu mente. Zinez hori euskeratu? Bai. Baina, irakurri... Hainez imaginatzen azparnen norbait superinteresatuta nire ariketa aritmetikoarekin gora azparne eta erderaz ez dakiena eskerrak eta... Esan didate, entzule,
entzuten ari den batek, asko gustatzen zaiola, ze gutxi interesatzen zaidan, Inigo kontatzen ari dena, eta ikusten ari dela nere garunean tximino bat txapa joten. Bai, eta hemen atentzio arrakala bat dago, ze nik, Jenner Raizpen inguruan, eta Kardashianen inguruan hitz egiten duzuenan, edo beste PDD honen inguruko... Nola dia? Kardashian Jennerrak? Aizpak dia. Ez baina izenak? Izena. Baizea. Nik ez dazkit iguale. Kim Kardashian bakarrik ezautuko dut. Kourtney, Kendall, Kylie. Kim eta Chloe. Telebista gutxo ikusi barra aukeu, orokorren. Bota, gehien bat hori. Kardashianak. Pablo Zurutuzak idatzi du, aurrekoan reel batean ikusi nuen, nik badakit erantzuna. Entzuleok, hau zen gure jolaserako espazioa. Imanol, maite duta bixi botan nahi baduzu, bota ezakezuta, bestela guardezak. Ni orokorren naiz nahiko txarra goizetan oiatik jeikitzen. Eta gustuko dut, o maite dut, baten esnatu despertorik gabe, eta izatea goizeko 7:30, 6:30, eta gondik demora asko eukitzea benetan esnatu arte. Baina ja deskantzatu dezunan sentsazio horrekin, ez? Hori jarra da. Eta bi aukera dauzkator, edo berriro lota juten naiz eta berandu esnatzen naiz, edo ja zuzenen gauzak iten jartzen naiz. Eta usturra igotzen zea. Ez dala gertatu oraindik. Askotan ez, baino... Entzuleo, 10:29 minutu, Imanol González Gurrutxaga gero berriz ere bueltan izango zara, ze puri-purian tarte egin behar du. Baina bien bitartean guk urrengo gonbidatua aurkeztu behar dizuegu, hementxe bigarren kafean naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea. Momentu bat ezaztu egin naiz, parkeko soinuetaz, dudarik egin ezin zenean, abesteko beharotxaz, ez jakiteak, zaila erraza bihurtzean, iraieko igande batean, itxaso etxera hueltan. Erdibana Toyota zarrea, zenbat aldizokere. Datorren astelenean, ekainaren 2an, Euskal Gastronomiaren topaketa egingo da Getarian. Euskal Gastronomiaren sektoreko 250 profesional inguruk hartuko dute parte, eta bertako gastronomiaren inguruan hausnartzeko txoko batera egiko dute. Kostan ospaturik gure gastronomian itxasoak duen papera eztabaidatuko dute. Aurtengo edizio honetan, txef ezagun ugari ikusiko ditugu, besteak beste Aitor Arregi, Elkano, Igor eta Julen Arregi, Kaia Kaipe, Julen Baz, Garena, Martin Berasategi, Edorta Lamo, Arrea, Anelore Lasa, R, Dani Lasa, Ama Brewery, lista oso bat izango, ze asko dira, eta lezio pentsatu zen dian, eta sektore hortako gain, gastronomia talen sektorekoa ditu eta profesionalak ere izango dira. Lanola Xabier Agote, Alba Olatik, Jon Zapiainetik, eta Mikel Severio, Baskulinari Centerretikan, besteak beste, eta kultura alorretik, Einaut Elorreta edo Maien Arzaiuz ere bertan izango dira. Jardunaldiak goizeko 10:00 hasikoa eta herriko Balintza Museoan izango da hasiera. Erreferentziazko txefen, sektoreko eragileen eta itsasoren munduko adituen artean ideiak, zaporak eta esperientziak partekatzeko diseinatutako dinamikak egingo dira. Eta ekitaldiari amaiera emateko bertaratuek aukera izango dute azoka gastronomikoak gozatzeko Elkano Arrantzalen kofradian. Izan ere, hainbat proposamen gastronomiko eskainiko dituzte, bertan herriko parria duen jatetxe guztiak hartuko dute parte, Kaia, Elkano, Astillero, Balearri, Mayflower, Iribar eta Txoko beste beste, eta tokiko ekoizle eta kontserbarekin batera, itsasoa inspirazio eta ardatz nagusi dutela, beraiek parte hartuko dute kofradia horretan. Eta nola ez, amaiera jaialde honetan, txakolinak ere protagonismo berez izango du. Eta, topaketa honen inguruan solasteko, Baskulinari Center eta Mantalaren parteen, Imanol Zubezu etorri da urena. Egunon, Imanol? Egunon. Imanol, hasteko, bigarren kafean beti gonbidatu guztiei bi galdera egiten dizkiegu, bi galdera ofizialak, eta gero... Hau ez dizu inork abixatu eta ez dauka gastronomiarekin loturarik. Zuen esku uzten dugu bietako zein erantzun. Ez zituzu zertan biak erantzun behar. Lehenengo galdera da, ea nola irudikatzen duzun edo nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta, zure funerala.
Eda, bigarren galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat eta esango balizu. Jo, Imanol, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingoet. Baina pelikulan bida ezin dugu kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Pelikulak kontatuko du zure bizitzako etapa bat soilik. Etapa izan daiteke, luzegoa, motxexegoa, baina etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken gero pelikula batean ikusteko. Orduan, zuk aukeratu, ea erantzun nahi dezun. Hiletarena edo pelikularena? Ba, egia esan, hasiera interesantea, bilak erantzuteko ez dakat arrazoik, aurreneko ahi dagokionez, egia esaten erazu ez dut inoiz pentsatu, baino burura etorri zaiten aurreneko kontua naturan, eta segurunik hemen gure Monteskuko txokoietako maten, gure arbolen bueltan eta gustatuko litzaiake izatea. Eta bigarren ari daukionez, igual nire bizitzako azkeneko 5 urte bekartuko nituzke urte intensoak izan dialako, da seguru naiz zehoze kontatzeko aukera emango belako. Osondo, orain behia gastronomiari buruzko galderekin. Nik gauza bakarrik egitu barra duket, nik Imanolren hiletan izan dadila oso berandu eta zartuta eta bar, baina uste dut jana ez dela faltako horre. Ospakizun horren giroan norbaitek kozina dezala geropenak eta kentzeko zerbait, bestela omenaldi eskaxa egingo diote, hori beharrezkoa da. Argauaren utxunea, ilargiaren arrastoa. Bueno, aipatu eta azaldu dugu, baina zure hitzetan nahi dugu jakin zer da euskal gastronomiaren topaketa. Bueno, aipatu moduan, euskal gastronomiaren topaketa 4 urtez daramagun ekimen bada, sektoreak bultzatutako ekimen bat, eta bere helburu nagusia da euskal gastronomiaren inguruko gogoeta foro bat sortzea, ez? Gure gastronomia nola dagoen aztertu, gure erronkak elkarbanatu, eta betire saiatzen gea, urtero lurralde baten egiteko konpromiso hartu gendun, hasiera-hasieratik, eta saiatzen gea, tokatzen zaigun toki hartan, bertako erronkak eta bertako logikai egokitzea, ez? Ekimena. Baskulinari Zenter eta Mantalaren izen antzoaz, zein papel du bakoitzak topaketa honetan eta azaldu pixka bat ere bai zer dean bakoitza igual? Baskulinari Zenter ezaguna dan fundazio publiko bat da, Baskulinari Zenter fakultate bada bere izatez, eta gero Baskulinari Zenterren baitan, ekimen asko garatzen ditugu ez, gure ardatz nagusia hezkuntza da, hezkuntza akademikoa eta ikerketa, baina badaude beste ekimen batzuk baita elkarlanen sortuak dianak. Duela 6 urte martxan jarri genuen Mantala izeneko ekimen hau, Hazi Fundazioakin, Eusko Jaurlaritzakin batea eta gure helburu nagusia euskal gastronomia sustatu eta ezagutzea ematea da ez. Iruditzen zaigu gure gastronomia nazioartean eta barra ospetsua dan gastronomia izanik ez dauzkala erronkak eta beharrak, baina azken urteetan eta gizartean bilakaera azkar honekin ez, erronka asko jundia sortzen sektorean ebaita eta gure ekarpen txikia saiatzen gea arlo hortan bultzatzen. Askoari da aldatzen, Imanol, euskal gastronomiare reparatzen diogunean askotan begiratzen diogu tradizioari, goimaiako lehen gaiari, itxasoak, lurrak eman digunari, baina era berean, esango nuke azken urtetan nazioarteko sukaldaritzaren, ez dakit, abanguardia horretan ere izan duela bere tokia edo badola joera bat, asko aldatu da, ez aldatu, ze puntutan dago euskal gastronomia? Bai, nik esango nuke azkeneko urteetan asko aidala aldatzen, ez? Erronka eta behar berriak aidialako suertatzen. Egia da, igual, goi mailako gastronomia zitza egiten deunen, nahi terminoi ez zait asko gustatzen, baina, esan genezake zerbait estatiko goa bezala dela, eta gure gastronomiak beti izan dula osasun oso altua, ez dakit, egida gastronomikoetan eta bar, baina erronka asko genuzkan barrura behi da, ez? Eta gure apustutako bat adibidez izan da gastronomia zitza egiten deunen lehen sektorea eta sukaldariak elkarlanen jartzea. Iruditzen zaigu munduko herrialde aurreratuetan eta elikagaia gestionatzeko eredu aurreratuetan oinarrizko kontzeptu badala, ez? Arrantzale bat eta gero arraioi landuko duen berdin dit eraldatzailea edo sukaldariak ebaita hartu eman sakonago bat eukitza. Orduan, gu saiatu gana izan da, nolabait ere marko hain zabal honetan ekarpen txikiak egiten zentzu hontan, ez? Aurten aipatu duzu, itxasoa dela ardatz. Zuretzat zer da itxasoa gastronomia dagokionez? Eta gaur egun zein mehatxu edo erronka nagusi ditu badakagu hain jasangarretasuna eta horrelako gaiak, ez dakit hori nola nahi dezuen landu topaketa honetan? Bai, gutzako itxasoa gastronomia ikuspegi batetik edo niretzako behintzat esan nuke ia dena dela, ez? Historikoki euskal gastronomiak izan dituen lorpen garrantzitsuenetan itxasoa ondat harteko.
guk, berdin dit, balearen arrantza hartzen badeu nazioartean izan deun jardunik nabariena bezala, itxasoa zeon tarteko ez, edo gure gaur egun errezeta tradizionalak aztertzen baditugu eta barruko osagaiak irakurtzen haste bagia, ia guztietan itxasoz bestaldeko produktuak dauzko ez, eta hauek itxasoz ekarritu gordun. Itxasoa izan da nola ere munduarekin kontaktuan egoteko bidea, izan da gure izaera sortzen eta osatzen juteko era, eta azken urte hauetan, nik esango nuke beste kontzeptu batzuk indarra ere kendu diela gastronomian, ez? Orduan gure helburua da nolabait ere honi berriro heltzea, ikuspegi hontatikan, eta gero itxasoak ahalbidetzen digu, jasangarritasuna, bertako produktuaren logika, bezalako kontzeptuak, era askoz ere sakonago baten lantzea ez gure gizartean. Gaina, aurten Getarian da, eta Getarian badago denetik, dago arrantza, daude jatetxe pila bat parriarekin, oso ezaguna da Getaria horretikan. Eta landa eremu, ez? Askotan badirudi Euskal Herria banatzen dugula, ez? Landa eta kosta, itxasoa eta lurra, baina egia da, Getariak eta Labarre inguru eta mendinguru haietan, landaremoak ere bere pixua baduela, ez dena nolabait elkartzen dela bertan, ez Imanol? Bai, guztiz, azkenen egia da itxaso eta gastronomia esate badu, Getaria danoi datorkigula burura, eta nik uste dut oso espazio naturala dela landu nahi deun hau lantzeko ez, azken finen arrantzaleak dialako asteleneko protagonista, eta zentzu asko ematen dialako, inigo kaipatzezun moduan, astelen bertan ongo dia eskualdeko Taurola kostako baserritarrak, ekoizleak, esnegileak, eta bada horre baita, nola baita ere pixka bat, itxasotikan aratagoko, eta itxasoakin oso harreman politia dauzkan, ekoizpen eremuak. Hori ere gertatu da ez, landa eremuan sortzen diren elikagaiek nolabait itxasoaren kutsu hori, itxasora begira egoteak zenolako eragina sortzen duen, batutan baita organoleptikoki ere ez, hemen landaren honetan itxasora begira, itxasoko airea jasotzen du, hori dena ere uztartzen da batzutan, ez? Bai, guztiz, eta itxasoak dauka gatza, eta gatza da askotan bizitzen behar deuna, ez, entzuntan, eta nik gurera ekarreta esango nuke, babarrunaren txapelketa azken urteetan askotan irabazi dute Zumaiatikan, ez, Josek, eta nik uste, noski bere lan honaren fruitu dala hori, baina, itxasoak eta kostak badauka beste gauza batzuk, barrukaldeak ez dauzkana, baina barrukaldeak ere badauzka itxasoak ez dauzkan beste onura batzuk. Eta zertan nabarmentzen da Euskal Gastronomiaren harremana itxasoarekin beste herrialde eskualdekin adelatuta, beste eskualde asko badaka ere bai tradizio hau, edo baita ere harreman sakon hori itxasoarekin. Euskal Herriak zer da berizten duna? Seguruenik gauza antzeko asko daude munduko toki askotan, nik esango nuke Euskal Herriak izan duen jarrera itxasoarekiko berizgarri izan daitekela, ez? Zeren arrantzatzeko teknikak, badaude desberdintasunak baino txikiak dira, errezetak ere badaude baino etorri zian erromatarrak erakutsi zizkiguten kontzeptu askotatik. Orduan, nik jarrera azpimarratuko nuke. Historian atzera ginez badakigu ontzigintza gure kulturan izan dela nolabait ere benetan garrantzizko izan den kontzeptu bat, eta albaolak hori erakutsi eta plazaratzen digu egunero ez, eta nik uste hori plazer bat dela gurean eukitza, eta hortekan aurrera, jarrera kontu bat ere izan da, ez guk itxaso nola ulertu deun, gure festak eta gure kulturak itxasoarekin izan duen lotura, kulturak eta arteak, ez esan nuke, gure abestigintzan itxasoaren presentziak, badaude itxasoara ulertzeko eta itxasoarekiko eukidun jarreran nik esan nuke bereizgarri dela, ez, gure kulturan. Era beran Imanol, daipatu duzun horren arira, batutan desobinizazio bat ere egin behar da, ez askotan oso guretzat ditugun hainbat gauza kostaren eragin horretan badaudela. Nik askotan kontatzen du anekdota bat, akaso Imanol inoiz kontatuko nion, Kroazian jatetxe tradizional baten bila joan eta antxeraman induten leku batera, eta Kroazian traditional food, eta arekin harremanetan esan, zerbait traditional Croatian da, fish Croatian da, bale, oso ondo, atea zuna ez, zuen eskutan. Eta ura zantxipiro handi bat bere tintan prestatutako, ez, esan, ostia. Hau, oso guretzat genuen, baino beste norbait ere bururatu zaio txipiroiaren tinta berara biltzeaz. Horrelako kasualitateak eta kointzidentziak esparro askotan emango dira, ez? Eta hor batutan ere pixkat gurea deseraiki eta pentsatzea, akaso zuk zinion bezala jarreran dagoela aldea, itxasoarekin harreman horretan edo, ez? Bai, guztiz, azkenen eta aipatzen izuna lehen, ez? Zuk Euskal Herriko errezetak, Juan Mari Artzakek beti esatezun gurea dana lau saltxea dira, ez da kasualitatea honek txipiroik saltxea izango zen, baina berak esatezun bizkaitarra, berak lau kolorez sailkatze zituen, ez? Gorria, txuria, berdea,
eta beltza txipiroian saltxa, gorriak bizkitarrari tentzion epamena, berdeak saltxa berdeari eta txuriak pilpilari. Eta baik esatezun gure daukaguna hori dala nolabait ere ez. Beste guztia, kultura artekotasunaren eta fusio desberdinen ondorio dala. Naiz eta gaur egun, guk gure ulertu ez. Bai, guztiz ados. Askotan perspektiba ukitzea oinarrizkoa da kontzeptuetan. Eta topaketako beste puntu garrantzitsuenetako bat belaunaldien arteko elkarrizketa da. Nola lagundu dezake honek etorkizunari begira zeratik handa hau garrantzitsua? Guretzako azken finean guk adibidez Mantalatikan ez, gastrogazte izeneko ekimen badaukau eta Euskal Herriko 100 gazte dauzkau, bai lehen sektoren bai gastronomian beraien proiektuak martxan jarri dituztenak eta guretzako oso mugimendu berezia da. Eta saiatzea honi erantzun ematen aldan egin ez. Baina hor konturatu gea askotan, gizartean bertan edo sektoretan bertan badaola jakintza iturri haundi bat, beste belaunaldietan, eta askotan elkar ezagutu eta elkar komunikatzeoi beharrezkoa dela ez, orduan saiatzen gana da, belaunaldi helduagoko profesionalak, sukaldariak, artzainak berdin dit, belaunaldi gaztegokokin elkartzea, mai ingurutan, gogoetetan, eta ditugun jarduera guztietan, ez? Eta guretzako hor sortatzen dian elkarrizketak eta beti izaten dira bereziak. Eta nola datoz, belaunaldi berriak? Nik esango nuke inoiz baino formatu datu zela. Eta azken hori errealitate bat da ez. Gaur egun jatetxe bat sortzen duen gazte batek, edo berdin dit gazta edo esnea lantzen hasten dan baserritar gazte batek, formakuntza bilbide luze baten du, bere eskura dauzka ez dakit, erramienta eta gaitasun asko, eta azkenen, nik esan nuke formazio aldetikan, inoiz baino formatugoa dan sektore bat dala. Beste erronka asko zere zailago batzuk dauzka, aurreko belaunaldiak izan ez dituztenak, eta beraiek landu beharko dituztenak lehen pertsonan, ez? Nik esan nuke berezia dala belaunaldi hau. Eta galdera bat, genero aldetik, hau da, beti aipatzen da ez, adibide bezala gure etxeetan askotan, ez guztietan, baina askotan amak izan direla sukaldariak eta amonak izan direla sukaldariak, baina gero orain gauzak aldatzen ari dira, baina gero izan ditugun erreferenteak izan direla Pedro, Martin, Carlos eta hartzak aipatzen zenuen bera, gizonezko asko belaunaldi berrietan nabaritzen da aldaketa hori? Bai, hemen nik bi esparru bereziko nituzke ez, bat belaunaldi berretan guk adibidez gure ikaslegoan ikusten dugu eta guk ere hola bultzatu alako, baina 50-rean jardutegia gutxi gora bera, eta noski nola ez gure gastronomiak baita erronka asko zeuzkan gaur egungo kontzeptuetara eta gizarteetara egokitzeko ez, eta hor ni Mantalan martxan jarri ginean hasieran ikusi genuen nolabait ere, beti esatezan, ez dakit zinen ama, ez dakit zinen amona, eta inoiz izan izena bizenez jasotzen, edo kongresu bat lantzen haste ginean emakumeena gaia maila gainean jartzezanen ez daude ez, zenbat aldiz entzuten duen hori. Orduan guk Mantalatikan eta nik hor Luisa López lankide eta lagunak bultzatuta eta beste osoko sistema zabal batek duela 3 urte zerrenda sakon bat egin duen ikerketa bat Euskal Herrian zenbat emakume zeuden sektore guztietan sailkatuaz eta lehen urtean argitaratu genuen Mamia liburua ez, eta Mamia liburuak nolabait ere guzti honi erantzun sendo bat eman nahi zion, eta nolabait ere baita errekurtso bat planteatu nahi zuen, gure euskal gastronomia hemendikan aurrera lantzen ari ginen hontan, beste perspektiba eta beste paradigma batzuk egiteko ez. Zuk aipatzen zenun bezala, egia esan guk jarraitu izan ditugun moldeak ez dira zuzenak izan ez, eta gure saiatzen nolabait ere aldeun egin, hori guztia puskatzen eta gure ekarpen egiten ez, zentzu hortan. Belaunaldi ez ari ginela Imanol, eta lehen aipatunik oso xobinista ez jartzea komeni dela, gu askotan saiatzen gara Euskal Herriarentzat egiten dugun irratsaionek tolosar kutsu gehiegi ez izaten, baina askotan eskutatik joaten zaigu eta galdetu behar dizut ama jatetxearen fenomenoagatik esango nuke behintzat sarien erreferentzialtasun horretan nolabait lekuko hartu dutela, ez gure sukaldaria hondien lekuko ere hartu dutela, eta badela derrepente azken urteetan, belaunaldi berrien, baskulinari zenterretik pasatako, edo ia esango nuke lehenengo belaunalditatik edo izandako haien eskutik, batean berriro nazioartean ere referentziazko jatetxe berri bat izatea, ez? Uste dut horrek ere, ez dakit, zera osnartua eta mugarri puntu bat edo izango duela.
Bai, guztiz. Bueno, Tolosak eta gastronomiak lotura sakona dakate historiko. Hori, justifikatu dugu beraz, ez da? Zaila usate. Amai dagokionez, guztiz, gutzako zesango dut, nik guretzako izugarrizko berri hona izan zen, beraien sari hori, baino nik Salria eta Michelineko kokapenatik aratago iruditzen zait bai Javi Gorka unai egiten duten lanak oso ondo islatzen ditula gastronomiak gaur egun izan behar ditun aukera berriak, ez beraiek eskualde bat aktibatzeko, eskualde bat garatzeko, eskualde bat ezagutzeko induten lana izugarria, eta gaur egun Tolosaldeako ekoizle askokin, elkarlanen, nik esan nuke oso proiektu referenteak bultzatu dituztela, ez orduan, niretzako Michelinen aipamena oso berri hona da, baina berri hobea da, nola baitere, olako proiektu bat bultzatzen duen bati errekonozitzea, ez? Jatetxeetikan aratago, eskualde bat edo produktu batzu bultzatu nahi ditun sukaldaritza talde bati. Notre Dameko plazan. Bueno, bain ja bai amaitze aldera, azkenengo galdera ingo dizut. Eta hau da, amaierako azoka gastronomikoari horrei dagokionez, ikusten da tokiko sektore horrekin eta saretzarik eta bat egiten dala bertan, eta zerratik handa garrantzitsua saretz hori sektore eta ikusten da saretzarik eta bat egiten zaitzen dala horrelako topaketekin. Gastronomian bai zerratik handa garrantzitsua. Beitu, nik esango nuke guretzako garrantzitsua da ezin ulertu daitezkelako sektoreak bereizirik, ez? Azkenen askotan pentsatu nahi izan du nola baitere arrantzale batek eta sukaldari batek ez dauzkatela loturan kontzeptu asko salerosketatik arratago. Eta guretzako garrantzitsua dana da bideoiek sortzea, ez? Eta hortan indargune eta hortan komunikazio, gure indarra jartzea, ez? Nola baitere lotura horiek suertatu daitezen, ez? Nahi bai gustatuko litzake, hori da nolabait ere bigarren gozatia, baina hortara iritsi baino lehen, goizeko Valentziaga musean ingo duen ekitaldiko azkeneko momentuan, Maria Rosa eta Maria Jose Larrañaga eta Artano omenduko ditugu, Elkano eta Kaia jatetxeko sukaldari buruak, sala buruak, etxe buruak, eta honek baita azaltzen du, mamia proiektuakin aktibatu genuen konpromezu horren jarraipenetako bat, ez? Iruditzen zaigulako, beraien isilpeko lan guzti horren aitortza politia izango dela, grazie guren izango da bertan baita, Iñar Sastre, eta nik uste dute kultura ikuspegi batekin, omenaldi politia ingo digula beraie bai. Imanol Zubelzu eskertzen dizugu guretzat gaur minutu hauek hartu izana, asteburuak ere lanerako tartea emango du ziur asteleneko prestakuntza bekin guztiekin, ondo joan dadila, eta berriro eskerrik asko bigarren kafe hartzeagatik. Eskerrik asko zuei. Muxuen ondartzan Notre Dameko plazan. Dantzan, harimen balantzan Notre Dameko plazan. Galdetu esan ezkeratu zalantzan zenbat maite zaitudan. Dantzan, Notre Dameko plazan. Agurtu dugu Imanol Zubelzu eta goizeko 11 puntu-puntuan ditugula, bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila. Jon Tegiria barrena lankide antxe dugu eta egunon, Jon? Geixo egunon daizuela guztioi, bi harretagune ordu honetan, nagusia Bilbon goizaldean izandako gertakari larri hori, indarkeria matxistaren beste agerpen larri bat, gizon batek 13 urteko alaba hilduelako Bilbon eta ondoren bere buruaz beste egin duelako goizaldean izan da, 5 inguruan, familiaren etxe bizitzan larraskitu auzoan indarkeria matxista kasu horri begira beraz ordu honetan gure harretagune nagusia, gora ezagun informazio hori gizon batek 13 urteko alaba hilduela eta ondoren bere buruaz beste egin duela. Eta beste harretagunea Nazio Batuen Erakundeetik kasu honetan torturaren aurkako batzordeak emandako ebazpen berri bat ezagutu dugulako goiz honetan, beste tortura kasu bategatik kargu hartu dio Espainiako gobernuari Raúl Fuentesen kasua da, 1981an atxilotu zuten, eta nazioarteko erakunde honen arabera tortura zantzu garbiak izan arren ez zuten ikertu, delitu hau ez dela preskribatzen ere gogoratu du. Raúl Fuentesen kasua berezia ere bada, 5 forentxek baieztatu zutelako, jasaten ari zen tortura kasu horiek, atxilotu zutenean, urrengo gunean, inkomunikazioaren 4. egunean, eta baita audientzia nazionalera eraman zutenean ere, Baltasar Garzón epaiaren aurretik igaro zen, haren aurrean ere salatu zituen torturak, baina muzin egin zioten eta etzen
ikerketarik izan. Eta errepietan ere aipu bat bai, istripua izan derako galdaka ona 8 errepidean muskizko norantzan eta autoilarak eragiten ari da. Hori, ordu honetan, azken ordua duguna, bigarren kafeko lagunok. Eskerrik asko Jon, eguerdiko 12etan informazioaren giroari heltzen jarraituko dugu hementxe naiz irratian, bagoaz aurrera, bigarren kafean urrengo gonbidatu orkestera. Tell me what it is in 5 bars. I'm wasting time, cause it is my heart is baffled and every situation understands well. The anecdote of chasing delegations to ours. Yeah, da, da. Cause I'm wasting time, not wasting money again. Zer ote da gizona zabarra izatea. Patrika ekarri du gaur puruz betea. Piztu dut aurpegira, botatzen ditkea. Alde intzak ondotik, ta eniantzak pakea. Horrela abestu zion, Lazkao Txikik Sebastian Lizasori 1988ko gau batean lasarten. Kontatzen dute Lizasok afaldu ostean Monte Cristo atera zuela. Badakizu Lizasok zer erantzun zion? Lasai egoteko, ketan mejoratu egingo zela, gazta bezala. Gauzak asko aldatu dira ordutik. Tabakoaren eguneroko kontsumoa etengabe jetxi da urtetik urtera. Ez dakigu 1988an zehazki zenbateko intzidentzia zegoen ez baitzen neurtzen, baina badakigu adibidez, ohiko tabako kontsumitzaien eunekoa 2008an 36,4 izatetik, 2023an 17,4 izatera jetxi dela. Azken inkestek erakusten dute, tabakoaren kontsumak bera egin duela bai, baina kezka berriak agertu dira. Kontsumo mota berriak, ala nola produktu berotuak edo baperrak. Eta bihar tabakoaren kontrako munduko eguna denez, guk gaiari heldu nahi genion eta horretarako bide lagun ezin hobea topatu dugu Maider Sierrarekin hitz egingo dugu. Tabakismoan espezializatutako osasun psikologoa, Gipuzkoako minbiziaren aurkako elkartearen erretzeari guzteko terapiak zuzentzen dituena. Egunon, Maider? Egunon. Maider, kontua da hemen tabakoaz hitz egin behar dugula, baina bigarren kafean egiten ditugula bi galdera ofizial gaian murgildu aurretik gonbidatu guztiei egiten dizkiegunak eta zuri ere egitea gustatuko litzaigukenak. Bi galdera dira, baina zuk bietako bat aukeratu dezakezu erantzuteko, ados? Ados? Bueno, galderak dira. Etorriko balitz orain, zinema zuzendari bat, eta esango balizu, jo Maider, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baina pelikulan begira ezin dugu kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Pelikulak kontatuko du soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken gero pelikula batean ikusteko. Hori da lehenengoa. Eta bigarrena da, nola irudikatzen duzun, nola gustatuko litzaizuken izatea, zure hileta, zure funerala. Esan bezala, nik biak bota ditut, baina zuk aukeratu bietako zein erantzun. Vale. Bigarren erakungo naiz. Nahiko lotxatia naizela pentsatzen dut, eta ez dakit pelikularen ez dut oso argi ikusten. Baina hiletarena, egia esan, beti pentsatu izan dudanean, zeren egia da baino ben pentsatu izan dudala hontan, uste dugu izatea zerbait alaia. Lagunak topatzea, nire inguruan, eta agur alai bat izatea. Hori bai, imaginatzen dut. Ederki, galdera ofizialak erantzuna orain bai tabakoaren gaian murgilduko gara. Maider, geratzen da norbait ez dakiena tabakoak hil egiten duela? Nik esan genuke ez, ez dagoela inor. Beste gauza bat dira erresistentzia. Ez sinisten izatea, edo pentsatzea, nerabei gertatzen zaien bezala, helduei ere gertatzen bezala, bestei gertatu dela eta ez. Horrendikan pentsamenek oso egun daude, baino denak badakigu.
Ze gaixotasun sortzen dituen eta ze arrisku dituen. Justo bihar tabakoaren kontrako munduko eguna izango da, eta atzo jakin genuen, Hego Euskal Herrian behintzat tabakoaren legean aldaketatxo batzuk egongo direla, eta leku gutxiagotan egongo dela erretzeko aukera, ez? Ezingo dela terrazetan, lanera joateko autoetan, unibertsitateko kampusetan, edo markesinetan tabakoaren aurkako lege berriak aldaketa hauek dakartza, edo hori dirudi bintzat, pauso hauek beharrezkoak dira gizartea hobetzeko, ez da? Bai, beharrezkoak dira. Eta momentu honetan, zerkausian dauden, Ortolosan zerkausian dauden 300 gaztek hori errebendikatzen dute. Guk denbora daramagu kerigabeko espazio berriak, kerigabeko espazioen garrantzia lantzen, eta, mugimendu sozial hortatik gazteak ere hori eskatzen ari dira. Gu lege honen zai gaude, benetan espero dut hitza betetzea, zeren, karo, leheneten gaiu berri hauek, paperrak direla momentu honetan agian, ez dagoela bat ere regulatuta nun saltzen dira, eta, hemen Euskadin ere ikus ditzazkegu, kremak eta korretzen dituzten dendetan ikusten ditugu paperrak, goxokitan ikusten ditugu paperrak, eta legeak hor zer esan handia dauke, ez? Ez du balio esateak, badakigu, ez? Txarra dela, baina, horrek ere, legeak ere, ez? Zaintzen gaitu, herritarrak zaintzen gaitu, eta ikusi da, azkenengo urtetako mugimendu sozialak ere erakutsi du, jendea honen alde dagoela. Uste dut, aipatzen zenunagatik, guztiok badakigu, herritar guztiok badakite txarra dela, orduan, izan gaitezen ez, eta izan dezagun ere lege bat hori bena, indartzen duena. Gaztetxoak esan duzuzuk, beraiek eskatzen ari direla horrela, kerik gabeko gune gehiago, eta ni aritu naiz irakurtzen, Espainiako Osasun Ministerioak ateratako oharrean lege honen inguruko ipuak zituen, eta aipatzen zuen Monika Gartziak, batetik kerik gabeko gunen garrantzi hau bermatzen duela evidentzia zientifikoak, baita Europar Batasunetik datozen irizpidek, eta baita herritarren gehiengo zabalak erretzaileak barne, eta arreta eman dit erretzaileak barne, berak aipatzen zuela, erretzaile batzuk ere ados daude lege honekin, eta pentsatzen dut jende askori ere, ni bezala igual harrituta geratu dela hau irakurtzen. Erretzaileek ere kerik gabeko guneak nahi dituzte? Bai, erretzaileek ere kerigabeko guneak nahi dituzte. Lehen aipatu duzuen bertsoan, ez? Agian lehen bageneukan ikuspegi hori, gazta bezala hobetuko ginela, ez? Eta espazio itxi batean, ez dakit, hemen, elkarteetan edo etxean, ez? Erretzea oso izkoa zan, egiten zaigun zerbait normala zela edo, autobusetan, ez? Joten ginean derretzen zutenean, zerre normal bezala ikusi izan da. Baina, gero, irabazi ditugunean kerigabeko espazioak nik uste gaur egun ere taberna batean, bereziki hainbat ordutan, bale? Ordu batzutatik aurrera, ordu txikitan bakigu errealitatea ezberdina dela. Baina, erretze ez dunean jendeak, denek erretzaileak barne gustatzen zaigu, ez? Eta nik, lehen aipatu duten bezala, jende askori laguntzen diot erretzari uzten, eta oraindik ez dut pertsona bakar bat, aurkitu esan duena, ze txarra, nik ez den nahi kerigabeko espazioak, denek nahi ditugu kerigabeko espazioak, hori egia da. Denek, erretzaileek barne, nahi dituz ez, guztiok hobeto sentitzen gara, beraiek ere erretzaileak ere hobeto sentitzen dira espazio garbietan, eta hori horrela da. Zu kontxa ipatu duzu lana egiten duzu, adibidez terapietan, ez? Tabakoari agurre esateko terapietan, talde terapietan, pentsatzen aritu naiz, erretzen hasi, taldean hasten garela erretzen askotan, ez? Nerabea zarenean, eta lagun batek eskaintzen dizu, eta agian talde presioa dela, edo besterik gabe probatu nahi duzulako, kuriositatearen gatik, taldean egonda hasten gara erretzen. Taldean egonda, errexagoa da, erretzeari ustea baita ere?
Beti, beti saiatzen izena da jendearekin, ez, lehenengo elkarrizketa bat egiten eta esploratzen, baino egia da taldeak, berak beti, eta euskaldunok, ez, euskaldunen ikusten hori bizi dugula, ez, kuadrillaren potentzia hori, taldearen potentzia hori, terapian ere taldeak badu nortasun propio bat, eta taldeak berak asko laguntzen du aldaketa prozesu honetan. Zeren, zuk aipatu duzun bezala askotan taldean hasten gara erretzen, ez? Eta gero jendea batzutan bakarrik sentitzen da utzi behar dionean, erretzari utzi behar dionean. Orduan, egotea talde batean antzekotasun bat bizitzen ari diren pertsonekin oso aukera ona izaten da erretzari uzteko. Beti excepzioak daude eta, ez, baino badu potentzial bat taldeak. Jende asko hariko da tarte haue entzuten orain, irratia entzuten, tabakoa erretzari uzteko zergatiak badakigu, aipatu dugu, gainera, baina mundu guztiak dakiela, tabakoaren kaltea zein den, baina orain egongo balitz entzule bat elkarrizketa entzuten ari dena eta ez pentsatuko duena, nik baita utzi egin nahi dut tabakoa, zein da eman beharreko lehenengo pausoa, zer gomendatuko zenukezuk? Ego gomendatuko nire jendeari bereziki inoiz saiatu ez bada, eman diozaiola bere buruari aukera bat. Aukera bat erretzeari uzteko. Zeren aldaketak egitea eta erretzeari uztea batzutan, pentsatzeak bakarrik, hainbat pertsonak izarritzen hasten dira modu batean esatagatik, ez? Bildurtu egiten dira. Eta nik animatuko nieke, bere buruari aukera bat ematea, eta ikusten badute bakarrik ez direla gai, laguntza eskatzeko. Laguntza eskatzeko, zeren, profesionalak bagaude, zontan adituak garenak, ambulategian, militan hartako elkartean, eta laguntzeko, apres gaudela, eta animatzeko, ez duten bezala, bere buruari aukera bat emateko, zeren askotan, pentsatzen dena, baino, harinago egin daiteke. Ez esaten erreza denik, baina batzutan, pentsatzen dena, baino, harinago lortu daiteke. Bideo horretan, Maider, ikusten dugu, tabakoari agur kanpainaren baitan, edo programaren baitan, hainbat proposamen zehatzere luzatzen dituzuela, terapia saio presentzialak, online terapiak, badago aplikazio bat, Respir App izenekoa, nolabait, mugikorrean bertan laguntzen duena. Konte guzu pixkat hauen inguruan, ze portzentaietan egiten du jendeak parte hartu saio presentzial hoietan, onlinekoak nork aukeratzen dituen, eta ze tasa ere ematen dituzten, arrakasta tasa handiko prozesua dela esan daiteke. Horrela da. Arrakasta handikoak dira, bereziki, hau da, gimnasioa apuntatzera bezala, bai? Gimnasioa apuntatzera gauza bada, eta gero jutea bestea. Horren guri ere berdina gertatzen zaigu. Terapiara, bai bakarka, bai taldean, etortzen direnean, tasa, exito tasa edo erretzari uzteko aukerak asko handitzen dira. Hori horrela da. Eta normalean, 80%ak erretzari uzten dio. Bai tasa horietan ibiltzen gara. Dependentziak dira, tabako zitza egiten dugunan dependentzia bat ezari gara, sustantzia bati diogun dependentzia eta dependentzia psikologikoari buruz, orduan, gauza asko lantzen ditugu, baina tasa, esan bezala, handitzen da. Normalean, aplikazioan nork erabiltzen dute, normalean, igual, ohitura dutenek, mugikorrarekin gehiago ibiltzeko eta aplikazioetan ibiltzeko normalean, gazteak. Gazteentzako egindako aplikazioa da, Respira, poren dala urte batzuk atera genuen, eta esan, arrakasta handia izaten ari da. Batzutan ere erabiltzen dugu, terapiak nola aste egiten ditugu, igual 3. 4. egunean, esaten dute, eske, errefortza hori harko nuke, aplikazioa ere batzutan errefortzu moduan erabiltzen dugu, bertan, daudelako horrelako boton del paniko, eta horrela deitzen diogunak, ez? Agian, asteko egun batzuk ondo dara matzatelako, baina momentu batean, igual, krisi sentsazioak izaten dute eta hortan aplikazioak asko laguntzen du. Orduan, badira, aukera ezberdinak, bakoitza, pertsona bakoitza, baditugun modu batean esateko, preferentzia batzuk, batzu nahi egute aurrez aurre, beste nahi egute online, besteak aplikazioak, eta gero hemen Gipuzkoan gertatzen zaigu ere, igual, herri txikietan taldeak sortzea zaie da. Orduan, online terapiak laguntzen ditugutena da taldea sortzen herri ezberdinetako pertsonekin beraiek mugitu gabe, ez dakit edo Tolosara edo Donostira,
Orduan, onlineak ematen digu aukera hori oso interesgarria izaten bada. Aizu, respiraporren azalpenean ikus dezakegu, nola diozuen, ez? Horri esker, erabiltzaileak bere jarduraren kontrol pertsonala egin dezake, eta sare sozialetan duen esperientzia partekatu. Hau ere garrantzitsua da, alegia, nolabait elkarbanatzea zure inguruarekin borroko horretan ari zarela, eta kaso, pentsatzen dut, zure inguruaren feedback hori edo mezuoiek jasotzea indar puntu bat ere bada, garrantzitsua da gaur egun horrelako prozesu batean hain presente ditugun sare sozialen babes hori edo? Askotan bai, baino ez beti. Horregatik niretzako da hain garrantzitsua lehenengo elkarrizketa pertsonal hori. Zeren, agian, balaude pertsona batzuk nahiago dutela prozesu hau isilean egin. Bai, zeren gero agian sentitzen dute, ez dakit norbaiti faiatu diozen jokitela, ez? Azkenean, igual, azten dira erretzari duten, daramate astebete, hilabete bat, eta oso ondo, baino ez dira usartzen, ez nahiago dute jendearekin ez elkar banatu. Bai, orduan alde batetik eta pertsona batzuntzat, segun ze profil duten, oso ondo etortzen da, sare sozialak eta elkarbanatzea eta beste pertsonatekin, baino beste batzu ez. Orduan horretik esaten dut, saiatzen gera, nahiz eta taldean lan egiten dugun eta aplikazioak erabiltzen ditugun, beti lehenengo elkarrizketa bat valorazio hau egiteko, ez? Eta benetan ikusteko pertsona horrek zer behar duen. Dago jendea, erretzari uzten diona, eta inorren teratzen ez dana. Ez? Eta bapaten ez egizia ekartu duzen, baina bapaten ez atezuna. Ostras, nire lagunak erretzen zuen, eta aspaldian ez dut ikusi, erretzen. Horrelako gauzak ere, dikoazte pertsonarekin, bere zatiko moduarekin eta bere beharrekin. Hemen bada beste atal bat atentzia mandiguna eta da enpresena. Pentsatzen dago enpresa ondi xamarretan, edo bintzat erretzaile kopurutxo bat dagoen enpresetan, talde bat sortzea, ez, erretzari usteko presa dauden pertsona horiekin, eta ez dakit, hemen enpresek ere nolabait euren aldetik jartzen duten langile horiek ardezaten denbora bat erretzari usteko, onura denena delako, nola kudeatzen dira gauzabek? Begira, estandar, indar, gureak, dira enpresak guia beraiekin lan egin izan dugunak, ez? Beraiekin lan egiten dugunak, eta benetan badute kezka hori, ez? Beraien langilei ere, beraien osasuna zaintzeko aukerak eta alternatibak emateko, ez? Dorban, hor gu juten era beraien eskutik, eta batzutan, badakigu gure egunerokotasunean ere, ez? Lanean denbora asko pasatzen dugula, eta enpresabek eskaintzen diete beraien langilei denbora bat, espazio bat, talde horietara juteko eta erretzari duzteko. Eta egia da, oso esperientzia polita izaten dela, zeren horre ere, beraien artean, langileen artean, egiten dute, ez? Horrelako, sare sozialak egin dezaketen indar hori ere ematen diote bata besteari, eta batzuk, inkluso igual ez dira taldera etortzen, baina, nola badakiten beste batzu duazela, baina pikatu egiten dira, eta beraien artean, goretzako hain oitu, normala den apostu hiek egiten dituzte, ez? Bata bestearen pikatzen dira, eta ni bai konturatzen ezena da, guk egiten dugun eskuartzeaz aparte, badagoela, ez, enpresan ere beste mugimendu bat egoten dela, eta jende gehiagok ere erretzari izten diola. Egia esan, oso esperientzia polita izaten da. Horre, Maidera, ipatu duzu gureak, eta batetik desgaitasunaren edo desgaitasun intelektualaren inguruan galdetu nahi nizun, eta gai ezberdinak direnez bestalde osasun mentalaren alorretik, baina ustut hor badituzuela bi borroka espazio nahiko zail, ezta? Horrelako egoera batzutan tabakismoa aldatzea edo desestatzea berezik zaila bihurtzen delako. Bai, horrela da, eta hori legean ere ikusi izan da, ez? Kedigabeko espazioak hasi zirenean, eta hori espazio itxietan erretzare bekatu zenean, izan zen, excepzioa izan zen, gaixotasun mentala duten pertsonak bizitzinen espazioak, eta hori oso kuriosoa zen. Eta gu ikusten junginen zen, gaixotasun mentala duten pertsona asko bere gehiago hiltzen zirela tabakoarekin erlazionatu dugu gaixotasunekin. Osea, kuriosoa da. Kuriosoa da. Zaiago izan daiteke gaixotasun mental bat duen pertsonak erretzari uztea? Izan daiteke, baina ez zuzeragatik. Eta hor guk hildo garrantzitsu bat daukagu, egia da errealitatere aldatzen doala, eta astelan honetan ere formakuntza batean egon nintzen, eta zeuden ez, erizen gaixotasun mentala duten pertsonekin lan egiten duten osasun mentaleko
sanitarioakoa zeuden, ez, bai mediko eta bai erizainak, eta hori bai ikusten ari naiz hor, aldaketa bat ere egoten ari dela profesionalen aldetik, eta argi dutela, zailagoa izan arren ere hor egon behar dugula, ez? Gaixotasun mentala duten pertsonen alboan egon behar dugu, dependentzia honi aurre egiten laguntzeko. Nik badut galdera bat Maider, eta, haian erantzuna pixka bat zaila da, baina zure iritzia jakineko nuke, eta hausartzen zaren esatera, badago Europan aurreikuspen bat, edo asmo bat, dala 2040irako 18 urte betetzen dituzten gazteetan inork, iristen direnean 18 urte izatera, inork probatu ez izana tabakoa. Uste duzu lortuko dela helburu hau 2040irako? Ez dizut nire erantzuna emango. Emango dizut gazten erantzuna. Ni de koña. Justo nahiko argi adirazi diguzula bai. Asmoak hor daude ez, eta agian horrelako... Eta behar dira, Behar dira asmoak, zeren horrek bidea zabaltzen dugu. Horixe esan beharrun, ez? Agian horrelako asmoak jarrita edo horrelako helburuekin, agian lehen aipatzen genuen tabakoren aurkako legearen aldaketak, eta horrelakoak bultzatzen dituzte asmo horri bideratuta, baina tira, horregatik aldetu nahi nizun, ze niri ere orain gaur egungo errealitatearekin behintzat pentsa ezina egiten zaitez, 2040irako gazteak iristea 18 urte izatera erregabe. Barkatu, orain dela 2 urte esaten zen 2030-era. Eta ja ikusi da 40 atzeratu behar dela. Ojalá, eta guk ja urte batzu daramatzagu, ez, ikasleekin lanean, eta esaten diegu hori, ez, gabiltzala tabakoarekin hautsiko tabakoa, eta, gailu ezberdinekin hautsiko duten generazioaren bila, oraindik ez dugu aurkitu, baina hortan gabiltza, eta, gure belarri jarraituko dugu. Zein da oztopo haundiena momentu honetan zure ustez? Lehen aipatu duzu, ausarta izan da dia, ez? Lege berri hau, hartu ditzala kontuan hainbat gai, baina legeak egon badaude orain ere leku askotan berez ezin da erre eta erretzen da, ez? Gauetan, tabernetan, eta zein da momentu honetan oztopo handiena tabakoari dagokionez? Oztopo asko daude, baina tabakoaren industriak indar handia du. Hori beti izan da, eta gaur egun ere horrela da. Legea badago, baina beti zirrikituak daude. Eta, aipatzen zenuna legea badago, baina gero legea betetzen duena ez dago. Tabernetan, denek dakigu, ordu batetik aurrera, X ordutatik aurrera, erre egiten dela. Nordoa legea betearaztera. Hori da betiko galdera erantzunik ez duena, adibidez, Zer gertatzen da, sare sozialekin esaten zenuten, kanal potente hau, zer gertatzen da, ez dago regulatuta, eta niri ez zait iristen, badakitelako, ni ontara edikatzen naizela, modu batean esateko, baina zenbat gazteri, eta ez dakizuei agertu zaizkizuen, baina zenbat publizitate dagoen, gailu berrien inguruan, tabakoa berotzeko gailuak direla, edo bakarrak direla, edo zenbat eta zenbat publizitate dago, ez dagoena inora neurtuta. Eta oso azkarroa da industria bat, tabakoaren industria bat oso azkarroana, eta nik konturatzen ez, nontara edikatzen geranak, osasun psikologak edo profesionalak garenak, beti goaz atzetik. Eta guk esaten badugu ez bakeri gabeko espazioak, dute, industria tabako esan du, pues nik sortzen dut modu bat tabakoa kontsumitzeko, kea sortze ez duena. Orduan ja, ez dira keri gabeko espazioak. Orduan, da, etengabe pixka bat beraien atzetik goaztenaren sentsazio hori. Orduan, legea, ojala, esatik zuet, benetan betetzen badan ikusten asko lagunduko duela, asko lagunduko du, industriari aurre egiten jarraitu behar dugu eta oso azkarrak izan behar eta denak elkarrekin bai magoaz beti ere urruti dago iristen gara. Oztopo guztien gainetik, Maider, badakit jende asko lagundu duzula ia da zure ibilbidean eta jende oso eskertuta dagoela beraz, hemen gure partetik ere, erretzaile ez garen onaldetik ere eskerrak eman behar dizkizugu, tabakorik gabeko herriak nahi ditugulako, eta horretarako, zuk eta zurekidek egiten duzuten lana oso beharrezkoa delako, beraz, hemendik eskerrik asko bat, eta besarkada handi bat, hartuko dugu, 2. kafe bat beste batean.
Mi esker. Eskerrik asko, Maider. Goiziko 11:26 minutu, ari nintzen pentsatzen, Goiuri, Maider agurtu dugun honetan, bigarren kafearen lantalde guztian balda erretzailerik. Ba, ote da erretzailerik lantaldean, lehen bazegoen erretzaile bat. Lehen bazegoen, utzi zion erretzeari, ez dakit itzuli den, no ez? Ez dakit nik ere, ez daukat argi, baina orokorrean, aurkezleon artean inork ez du erretzen. Behintzat, gure egunerokotasunean ez du eraginik. Balin badago norbait erretzailea dena, ez da hain erretzailea, hemen egonda kalera atera behar duena 10 minutu erretzera. Hori da, igual parranda giroan edo egingo du. Hori da, horregatik esaten nuen. Kolaboratzaileen artean ere. Agian bai, ez dakit. Ez diogu galdetzen, Ez diogu galdetzen, bigarren kafeko kolaboratzaile. Baina somatu egiten da, Zuentako pribatua da. Hori. Zerbait pribatua erretzia edo ez. Neretzat ez da bat ere pribatua, ze erretzaile bat atetik sartzen den momentuan, lehenengo segundoan nik badakit erretzailea dela. Bai. Ez dakit igual jendea egitzea gustatzen esatia edo... Baliteke. Eta nire inguruan pixka somatzetelak hori, baina ez dakit, Bueno, ez dakit hain agerikoa da, hori, ez dela sekretuan daramazun zerbait, ez? Nik inguruan ditudan erretzaileekin, kafe hartzera joaten naiz kafetegi batera, eta esaten didate, terrazan eseri gaitezke zigarro bat erre nahi dudala, hau da, erretzen ari bezala, ikusten zaitut, erretzen ari zerela. Baina bai, esango nuke Inigo, ez dagoela eta sorte de... Nik esango nuke 100% erregabea, erretzaile ez zena dugula. Sentitzen naizela horrengatik, bai. Zegozak? Ez zaigu gertatu inoiz, lantaldearen afari bat egin, eta kanpoan afaldu behar izatea, jendeak errealizateko, edo, ez? Horrelaxe entzuleo, goizeko 11:28 minutu barkatu. Goaz aurrera, Imanol González Gurrutxaga ere gurekin izango da berriro, eta puripurian tartean murgilduko gara. Uste dut, gaur ere, Goiuri, The Last of Us pixka teipatuko dugula. Benetan. Ez naiz nizan, gaur ere izan da. Nahi, bakizu, Ostrea eta Makarena atorroain, orduan ez dakitze komentatzen zuen, eta nik hori nahi nun komentau. Eta matunez komentauta dago. Bai, The Last of Us oso aipatuta dago, baina aipamen txikiren bat, bigarren denboraldiaren analisi orokor bat, The Wild Lotusekin esan genuen, nahiko eskasa zela 3. denboraldia, gainera eire ere The Wild Lotus zalea da. Telesairekin pixkatuko intzetzen dugu. Gustonak. Segituan aztertuko dugu guztia, esan da bezala, segituan Imanol González Gurrutxagare gurekin izango dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? Imanol González Gurrutxaga, egunon berriro? Kaixo, egunon. Kafe hartu duzu dauneko? Bai. Tartean, mandiogu kafe hartzeko, bai. Laizter ikusiko dugu Imanol streamingen ere, etan puripurian tartean murgilduko gara, ze astelenean, beste gai batzuk bagenituen eskuartean, eta momentuan landu genai genituenak, eta pixka bat, puripurian horre, airean geratu zitzaigun, beste gai batzui denbora ematea lehen etxi genuelako, baina badator asteburua eta batzuk esango duzu. Ez daukat proposamenik, ez daukat zer ikusirik. Oraintxe botako dizkizuegu, hainbat proposamen, denak ere, onak, denak ikusteko modukoak. Eta horien artean, lehena, akaso, Imanol González Gurrutxaga berak botako digu. Ez dakit zer dakartzun Imanol. Kontan, ekarri zuet pelikula bat, zineetan dagona, nik junitzanen duela pare bat aste izan zala zinetan zegon, hau bakizue astero berritzen joten daren kontua izaten dela eta askotan ezakigula zenbat iraungo duen, orduan, aukera baldin mauko zuen juteko zinetan, gomendatzen dizuet. Ekartzen dute pelikulak izena du La llegada del hijo.
Dala pelikula bat, zuzendari berri batena, bere lehenengo pelikula dana, argentinarra, pelikula be argentino-espainola da, aktore argentinarra dauzkalako eta beste gauza batzuk arte baita, baina aktore espainola baita dauzkalako. Eta, Cecilia Tan eta Valeria Pivato, ez, dira zuzendu eta idatzi dutenek. Hoi da. Eta aktoreetan daukau Greta Fernández, denok ezagutuko duguna, eta argentinarretan, igual ez dituzuenak hainbeste ezagutuko, Maricel Álvarez eta Angelo Muti Spinetta. Horrek igual italiar itxura gai hauzka. Bueno, Argentinan abizen italiar asko geratu dira. Eta, Angelo Muti Spinetta, aktore italiarra ez da, argentinarra da. Baina, abizenak horre utzi zituztelako, eta asko dira, Federico Lupi eta horrelako izarra hondiak ere... Euskaldunok indegun bezala. Hori da. Edo Spinetta musikaria. Hori da. Luis Alberto Spinetta musikaria. Argentinan, Euskaldun eta italiara abizenak akaso izango direla. Biztanlearen eguneko, hogeita marra, horrelako aztakerien bat, edo gehiago, Bueno, hoxe, pelikula hauek ardiet, bi neska zuzendari hauena, eta egia esan nahiko proposamen ezakit berria iruditu zitzaiten, azken baten thriller modu asaltzen duten, ez zait iruditzen nahin thriller danik, orduan igual, askotan hobe da ikusleari gauza betaz abisatzea zegero decepzioak enamat dituzu, eta pentsatze zu thriller badala, eta etzea juten, pentsatzen thriller ilun bat izango dela, eta igual galtzen duzu pelikula polit bat, eta nik uste azken baten badauzka thriller kutsu batzuk, baina gehiago zentratzen dela draman. Ez dakize puntuaino kontatu, trailerran bai ikusten da, baina, holako kasutan baita guza ezait ikusleak pelikula zerotik ikustea, baina, pelikula azten da, protagonista da ama bat, bere semea atera berri dela kartzelatik, hildulako pertsona bat, nahi gabe edo nahita, kotxe istripu baten. Hau da, pasadu, mutillo hau gidatzen ari zan, eta neska bat atropellatu du. Eta, jutega pixkanaka deskubritzen, zein dan hildun neska hori, ze lotura daukaten familiakokin, eta irutzen nahiko interesgarria. Lotura badagoela trailerrak esaten digo. Horregatik zatizut, berez trailerran agertzen da, nahi baldin badezu ikusi eta aipatzen du bertan. Baina, lakoetan esatizuen, nik nahiago izaten dut, zerotik ikusi, de hecho, pelikulan trailerran naukan ikusita, eta bai, nik usteet hobeto izaten dela modu horta eta sorpresak zerotik deskubritzea. Eta bai, iruditzen zait dela proposamen nahiko interesgarri bat, kontu neukita, nik uste dirua egongo zala bertan lehenengo pelikula izateko zuzendari hauena, baino izan arren, baino bai, ez dakit iruditzen zait lokalizazio gutxi daudela, eta lokalizazio guzti horiek eta gutxi horiek oso ondo aprobetxatuta daudela, eta aktorek egia esan oso ondo darela iruditzen zait. Protagonista bezala, ama honen papela betetzen duna, karo, nik Argentinako industria hori ez eta emeste ezagutzen, eta ez dakit ze puntuaino ezaguna dan edo ez, baina nahi ez zaizkita ezagunakin ez aman papela egiten duna, ez semean papela egiten duna, eta egia esan hori gustatu zait baita. Aurpegi berriak, eta historio, vamos a decir, berriak, bai. Bueno, aurreko astean Euskal Herriko zinemetan egon den pelikula da, oraindik zine batzutan ere ikusteko aukera dago, La llegada del hijo, pelikula argentinarra. Esango nuke Donostiako zinemalditik igarotako pelikula, eta hori da, eta zuzendari berriak saian, eta Bartzelonako autor edo, bai, nola izan hau, Da deitzen zaio edo autor deitzen zaio? Dea, esaten da. Bartzelonako Dea jaialdian, autore zinema jaialdian ere, egondako pelikula, beraz, hortxe ikusgai duzuena. Esan da bezala, oraindik Euskal Herriko zinema batzutan ikusgai duzue, aurreko astean estrenatu zen gure hegoaldeko zineetan, eta ez da giri parralden tarterik izango duen, egia da horrelako pelikula latinoamerikarrekin, beti dago, Espainiar estatuaren harreman horren eragin gehiago hegoaldean iparraldean baina tira, plataformetara heltzen denean ere jakinaraziko dizuegu. Hausi, Manolen proposamena, Eire, zurea zein da? Bueno, neria gaur izangoa Sinners izeneko pelikula. Oandikan zinemetan daola, eta ondala hilabete inguru junitzen ikustea, eta ikusi nun, juna horretikan ikusi nun keston kritikaz eskala, oso asko eziala famatzen, eta kuriosia sortu zin pelikulak, gaina aktoria Michael B. Jordan da, eta asko guzti zait, kasu honetan.
Eta, bueno, esan honu, ikusta jungo naiz, eta lagun batekin junitzen, eta irutzait obra maestra bat dela, izugarrizko pelikula bat dela, bai estetikoki, nola dagoen grabauta, IMAXen dago grabauta, izugarrizko kalidadia daka, pasada bat irutzait, eta, bueno, kasu honetan, Ryan Coogler da honen zuzenaria, indula Black Panther, Marvelen, intzula Rocky, Creed intzun adaptazio berri hori intzuena Michael B. Jordanekin pikasutan. Eta, bueno, da zuzenari bat, nahiko gaztia, 40 urte inguru egiko ditu, eta ja, haidala izen bat iten, eta badakala bere lekua, izugarrizko fama ona haida hartzen zinema munduan, eta ez dakit nahi, irutzai pelikula hau dela, arrazakeria plasmatzeko modu oso interesgarri bat. Bueno, trama da, bi biki Stack eta Smoke izenekoak, Chicagoan gangsterak izatetikan, behaien Mississippi natal horta izultzeiala, behaien etxea, izugarrizko dirutza lortuta gero pertsonaia bilak beltza dia, eta hori, esan bezala, bizkia dia, eta kasu honetan Michael B. Jordanek gorpuzteitu bi bizkiak, bi pertsonaia behakin ditu. Eta hori, ikustezu bakoitzak bere mundua dakala, oso ezberdina diala, bat dala solto saltxero bat demosuan gauza danetan sartzen dela, eta bestia zentzu dunagoa da, diruakin askoz buru gehiago daka, bueno, hor, ikustea pixkat antagonismo hori daola behin artean, eta ez dakit oso ondo daude inda pertsonaia hauek. Eta hori izan bezala, dia bi gangster, Chicagotikan itzultzeiala Mississippira, eta diruakin, lorutako diruakin, Mississippi hortan blues eta jazz eta hori danak sortzen aizian gara iguetan, pertsona beltzak izugarrizko mugimendua sortu zuela hor, nahi zuen granjero, ez da egin nola itzaion, pajar bat bezala hor, granjero bat bezala, ez da egin... Granero esan dizu, ez da? Bai, granero handi baten, eraikitze zuen, karo, hau, erdaraz ikusen dut eta hauek. Bai, granjero da pertsona ekite... Euskal Herrian alea gorde, ez dakit, biltegian, edo mandilloan ere igual. Bai, estatu dutako lehenoko biltegi egurrezko handioek diteunak, horrelako bat nahi zuen erosi lorutako diruakin, eta nahi zuen behaien blues lokal propio bat euki, beltzak bakarrikan sartu altzianak, ze, karo, garaioetan behi ere bai debeku igualetitzaien, eta nahi zuen behintzako espazio hori sortu, eta diru horrekin hori in. Eta hasieratik ja ikustea gauza oso mistikoak daudela, pertsona, bueno, kultura afroamerikara musikakin, musika estilo ezberdinekin hasieratik sartze zaigu, behaien sinesmenak, garaioetan, hori, txegaun arrasakerian nola salatzeuen, baina urtzaitela, kiston biraketa interesgarretu kitzeula, dala, batean gain natural bihurtzeala, dana. Ez nahi spoiler gehiagin, baina bapatean, bueno... Gain natural esan ezu fantasia? Bai, fantasia guzti bat sartzea bapatean. Eta aurtik nahi zapiska bat ikusten, igual, fantasia puntu bat badakala, surrealista la historia hori, baina bapatean hor festa handi bat antolatzen du behain granero hortan, behain biltegi handi hortan, eta gauza oso arraruak pasatzen hasteia. Eta irutzait oso interesgarria dela nola gorpusteun arrazakira hori eta nola salatzeun, metodon gain natural hori sortuta beak, eta azpitrama gain natural horiekin, vampiroak tarteko, ez dakit horrelako izakin mistikoekin, eta nola pertsona txuriak dian gain natural horiek, eta nola bakoitzak dakan harreman bat sektore bakoitzakin, badibidez, txuri hegemonikoak garabeetan eliza, musika, dana txurien gauza batzan, eta nola gauza gain natural horiekin nahi duen atirazi, txuriek zeskaela espazioiek, eta nola zian vampiro batzuk nola arte zituen... Xurgatzen zuen dena. Nola xurgatzen zuen dena. Eta irutzait oso modu interesgarri baten iteula hau, eta hori, zamezela, aktoria pasada bada, iruditegia pasada bat irutze zait,
eta irutzait ikusi berdan pelikula bat dala. Goiuri, zegokia Sinners gaur bezalako egun baterako, hasi gara pekatuen inguruan hizketan, eta pekatarien pelikula proposamen hau. Ikusgarri duzue, gaur bertan eta asteburu guztian eta datorren astean, Baionan, Barakaldon, Itaroan, Iruñerrian, baduzue Donostian, Gasteizen ere bai, bueno, uste dute iaia Euskal Herriko txoko askotan, pelikula hau ikusteko aukera, eta bada agian oso zinen ikusteko pelikula ere, Guztiz. Top estetik, top sound, top dena. Bai, dana daka. Gazen esango dizut, egingo du porra, leheno galdetu dizuet, metro batek zenbat eragiten zuen munduaren esferan. Zenbat milioi euroko aurrekontua dauka Sinners pelikulak. Imanolek ezagit trailerra ikusi duen. Ez dakit. Zerbait ikusi, bai. Baina zu badakizu? Ez, baina igual Googleek jakingo du. Aitortu behar dizuet. Pelikulak itxura ona du, ikusi nahi dut, esan duzuen guztiarekin ados nago. Eta ez nuke nik sexualizazioan erori nahi, baina Michael B. Jordan iruditzen zait momentu honetan munduan dagoen pertsonarik ederrena. Ez dago Michael B. Jordan baina ederragorik. Bai, ni lesbiana naiz. Baina iruditzen zait. What? Iruditzen zait. Pasada bada eta oso ondo antzesteulare, bai. Osea, placer visual bada, tipua. Hori da. Bitu, osa holaxe. Ni heterosexuala naiz, edo heterosexualagoa naiz, eta placer visuala ematen dit tipuare begiratzeak, Eta gaina bidia, ze biak beha gorpuztu ditu, bi pertsonaia protagonistak. Zendera bilita hitza, gorpuztu. Bai, halaxe da. Gorpuztu ditu. Behatu ez zeurreko ez, baina porrain behar duenago. Bale. Nik esate 150 inguru. Nik 100 esan behar nuen. 1 milioi euro. Bai, 150. 150 milioi euro. 125. Keba, gutxigo. Gaur egun ordenagailoekin gauza asko egiten dira. 80. Ordenagailu oso garestia da, 80 milioi. Ordenagailoekin esan nahi zu efektuk, edo giakin. 80 milioi euro. Bai? Bueno, dolar. Ostra. Asmatu indet? Googleen erreferentzia, ziurrenik ero aurrekontu ofizialetik aratago, beste realitate bat egongo da. Baina alare. Zein da saria? Kroketa bat. Toma. Gara gura aldi arraiten du kroketa jateko duzkidan. Baina nire maite duten ez dut esan, baina atzo jasunuen mezu bat, simultaneoki bi lagun dauzkat, gerora bikote bihurtu zirenak. Baina lehenago ja, biak nire lagunak ziren, gainera haurtxo bat izan dute. Eta atzo batekin eta bestearekin ari nintzen izketan, 1000. Saioa zela eta beste. Eta izu, bihar Tolosan bazkalduko dugu? Hola, bole. Eta gero bazkaltzeko plana dukat, aspaldiko lagun batzukin, eta oraindik egon gabe horrela lasai. Abandonatu egingo baituzu? Ez, kroketa zuekin hartuko. Ados. Bueno, hause Eireren proposamena. Sinners egia esan oso itxura guapo dauka. Enuke hemen pixkaten bidea eman nahi, baina bluesaren ruta bidai batean osatu eta gero, egia da inguru horiek eta jazzaren eta bluesaren sorrera eta zera bide gurutzea, mitikoa, eta egia esan bizita gero, gogo berriz ikusiko dudala, nizta gaia gero urruntzen den edo badoan bluesaren sorreratik aratago, baina badu ez? Pixu handia dauka, ados. Pertsonaia bat dago musika edikatzean, eta aitak esaten dio, aita paisa daka, eta esaten dio pekatua dala musika itia, Eliza edikatzeko, eta... Jango nantzaz dauka, ez? Ikusite mutxiagatik irutu zaitu baino. Nire esperatiba horrekin nijoan, eta... Badaka zer ikusia, garai eta gai antzekoa daka, baina hau sobrenaturalago da. Osa, da pelikula, eske, genero asko bat zaitu. Osa, ez dakit nola esplikau. Baina nire hori pentsatzen duen eta gero guainik eta gehioa jotean. Azeran, posteragatik uste nuntzala, ez dakitola superheroen inguruko pelikula batze, dena oso gorria, dena oso... Baina, bai, ez dakit. Ez, da Mississippiko garaioetako pelikula nahi. Pertsonalki, pio hortezkit pelikula mota hauek. Jangore bai, asko hortezkit, nahi gai hauek, asko hortezkit. Bada pixkat, Robert Johnson arima pelikula honen giroan, ez? Robert Johnson izan zen blues musikari bat, Mississippiko, bidegurutzen mitiko batean, Devil Blues Crossroad edo uste dela kantua, nolabait, hor mito bat, esaten dena berak, ondo kontatuko dudan, arima saldu ziola deabroari, bere gaitasun musikalaren truke. Eta urte batzutan desagertuta gontzan eta bueltatu zenean ikargarezko blues musikaria zen. Segurazki hortan inspirauta dago, ez dut spoilerrekin nahi. Lotura badauka pixkatenak, ez? Bai, ez dut spoilerrekin nahi, baina eske esan desunak asko laburbildu aldu handi baten pelikula. Crossroad Blues, holaxe izena du Robert Johnsonen kantu mitiko, nek?
crossroad, fell down on my knee. I went to the crossroad, fell down on my knee. Had the Lord of mercy, say, poor Bob, if you please. Bai, horrela da historia, The Crossroads, hantxe dago kokatuta, 61 eta 59 errepiden bidegurutzean, eta Ann Robert Johnsonek nolabait basaldu omen zion bere arima de abruari, bluesa menperatzearen truke, hori dio lehendak edo, eta hortik kantu hau gero hori Claptonek Cream taldearekin ere oso ezagun egin zuena, eta honen inguruan egin dira, Walter Hillek film bat egin zuen, baina 86an duela jorte desente, izenburu honekin eta pixkat Robert Johnsonen bizitzan edo oinarrituta. Beraz, ikusiko dut pelikula eta bai, spoilerrik egin gabe komentatuko du. Bai. The sun's going down, boy. Don't go catch me. Goiuri, Mississippitik Euskal Herrira uste du gatozela zurekin. Mississippitik Euskal Herrira, bai, desagertuta, atzo aipatu genuen arkakusorekin pixka bat, aritu ginen hizketan badagoela, Euskal Ekoizpen berri bat, telesail bat estrenatu zuela primeran plataformak, baita Netflixek ere, dena esan behar dugu, ze desagertuta telesaia euskeraz eta gaztelaniaz grabatu dute, eta orduan egian ikusiko zenuten Netflixen aste honetan egon dela top 2an eta bigarren postuan edo ikusiena izan dela, baina atzo aipatu genuen eta hemendik ere gaur nere puripurianeko gomendioan desagertuta zitzei nahi dut, baina bereziki azpimarratu nahi dut 2 bertsio daudela euskarazkoa eta gaztelaniazkoa eta mesedez ikusteko. Bai, ze jende asko despistatuta dabil. Jende asko despistatuta dabil, egia da, agian jendeak baduela Netflix kontsumitzeko joera handiagoa primeran plataforma kontsumitzekoa baino. Eta orduan ikusi duela hor telesail hori eta pentsatu dela batxak hor ikusiko dut, baina jakin dezazuen primeran plataforman ere badaukazute eta euskeraz dago, eta nik uste dut merezi duela, ze hemen euskal lantalde bat dago, euskal aktoreak daude, eta euskaraz sortu den ekoizpen bat denez, nik aldarria egin nahi dut, ikus dezazuen euskeraz. Gero, nahi baduzue, ondoren, alderatu. Gaztelaniaz, ze atzo Mai Gorostiagak komentatzen zigun hizkuntzak aktore lanean ere ze eragina duen, eta naiz eta esaldi bera esaten ari diren, eta gidoia berbera den, emozioetan ere eragina duela, gorputza nun kokatzen duzun ere aldatzen dela hizkuntzaren arabera. Ze ona erabat, bai. Eta orduan, agian egongo direla horrelako ñabardura txikiak agian interesgarriak direnak ikusteko, baina ikus ezazue euskeraz, nik ala ikusi dut. Momentuz dagoena ze telesail osoa ez dago ikusua, Galdera gaizto bat egin dizazuket Goiuri. Galdera Aukera mango izut pasapalabra egiteko. Ados. Militantziatik ikusi beharreko telesail bada? Bai, bale, ulertzen dut, galdera gaiztoa izan daiteke. Nik ez dut ikusi, baina jaso dudan feedbackak hortara narama. Nik militantzia gatik ikusi dut orain arte ikusi dudana, oso interesgarria egin zitzaidan, bai duela aste batzuk Gaizka Izagirrek, Koldo Almandozek zen konbertsazioa, bai. Koldo Almandozek esaten zuela kontsumitu behar dela euskaraz, edo, berak hitz egiten zuela, euskaraz sortu behar dela bai, baina gero non dauden kontsumitzaileak, ez? Horretaz hitz egiten zuen, gero ikusi genuen beste podcast batean, eta orain ez dut gogoan ze podcast zen, eta ez dakit zeintzuk ziren izlariak, baina aitu ginen hemen Inigo komentatzen nola aipatzen zuten podcastak euskeraz egiten direla, eta jendeak esaten duela euskarazko podcastak egin behar ditugu, baina badaudela ja dagoeneko, eta falta dela agian kontsumitzaileak falta direla, eta zepena ez dudala gogoan esango dizut segituan, zu jarraitu eta nik momentutxo batean zut Galder González zela, bai, Galder González beste norbait egin izketan, eta ez dut gogoan zeinekin izketan ere izan, baina Galder Gonzálezek esaten zuen, claro, kontsumitu egin behar dela, eta orduan nik ikusi nuenean sortu dutela telesail bat, euskeraz, Euskal Herrian kokatuta dagoena, naiz eta aitortu behar dizuetan, trailerra ikusi nuenean, pentsatu nuen, ez dakit asko gustatuko zaidan, hala ere, ikusi egingo dut, ze egia da, euskeraz sortzen da,
ez guk nahi bezain beste, baina sortzen den gutxi hori kontsumitu egin behar dugu, ze bestela ez da gehiago sortuko, bestela ez dira gauza desberdinak egingo, bestela industria ez da hasiko eta kontsumitu egin behar da sortzen dena, eta uste dut ardura hori ere badugula, gure txikitasunetik, gure hizkuntzaren txikitasunetik, kopuru aldetik diot noski, ardura bat ekoizten den hori ikusteko eta horregatik ekarri nahi nuen baita gaur gurera, baina ez dizut esan, zer gertatzen den telesailan, ez dizut esan zein agertzen den telesailan, ez dut zer kontatu. Kontatuko dizuet? Bai, mesedez. Vale, desagertuta telesaila. Izen buruak dioen bezala, norbait desagertu egiten da. Gaztetxo bat da, Jon izenekoa. Joaten da lagun kuadrilla bat mendira, eta antza denez Jonek futbol partida bat dauka hurrengo goizan, eta orduan lehenago esnatu behar du, eta lehenago aldegin behar du menditik, ze bai gaua oso ondo elkarrekin, baina nik entrenamendua eta partida daukat, eta eta orduan besteak baino lehenago esnatzen da, baina ez da etxera iristen. Eta desagertu egiten da, eta justo bidean dagoela bideo bat igotzen du sareetara, esanez, ze gaua, jiji, jaja, eta hori da bere azken komunikazioa. Desagertu egiten da, eta hasten da, misteriozko telesail eta pelikula guztien pixka bat errepikatzen du formula. Badago protagonismo handia dauka ertzainak, Itziar Atientza da kasu honetan, eta protagonismo asko daukate desagertuta dagoen mutilaren kuadrillak edo inguruak, ze trailerrean bertan ere ikusten da, antza denez sekretu bat dute, eta antza denez ez diote dena kontatu ertzaintzari. Eta ertzaintza, Itziar Atientza, da kuadrillako baten ama. Ama, hori da, hori da, bere alaba ere, taldetxo horretan dago, eta zer esango dizuet, formula hartu, hartu dute misteriozko telesailaren formula, eta dena errepikatu dute. Hasten zara ikusten, eta lehenengo gauza ikusten duzuna da rotuloa desagertuta, idatzita dago, eta letrak desagertu egiten dira, hau beste telesail askotan ikusi dugu. Urrengo planoa bada herri baten planoa eta belainoa, eta misteriozko telesailetan ere klasiko bat dena. Dena da, klasiko bat zentzu horretan. Historia nola kontatzen digute? Nahastuta flashbackak eta gaur eguna hori ere, generoaren klasiko bat, baina izu, genero honek funtzionatzen du. Eta ikusten ditugu telesail noir eskandinagoak barra, eta izu euskeraz egin dute, eta misteriozko telesailak eta pelikulak gustatzen balin bazaizkizu, gustatuko zeizu, esan dudan bezala, jarraitzen duelako goitik bera, misterioaren formula hori, agian gehiegi, hori ere, aitortu behar dizuet, niri iruditu zait, klitxe gehiegi edo topiko askotan erortzen dela, telesail osoa ikusi gabe, nik bi atal ikusi ditut. Baina aukera bat mateko eskatuko nizueke, eta ikusteko, eta gero komentatzeko, eta izo, aktore gazte asko daude lanean, ze gazte kuadria bada, aktore ezain gazteak daude lanean, ze ikusten ditugu, ez dakit, Borja Otxoa adibidez, eta lan duina egiten dute, beraz, nire gomendioa da desagertuta ikusteko, eta naiz eta aipatu dudan klitxeen kontu hau, eta naiz eta aipatu dudan baian militantziaz hasi naizela ikusten, eta ezain beste benetako interesaren gatik, aitortu behar dizuet, orain, jakin mina daukadala, jakiteko, zer gertatzen den mutiko honekin. Txoni barkatu, esan dezu Borja Otxoa, ez? Bai, Gorka Otxoa. Bale. Bueno, nik esan berakat, Borja Otxoa esan dut, aste artean, Mondragon Unibertsitatea etorri ziala Itziar Atientza, Ainhoa Espitarte, Jon Olivares eta Xabi Zabaleta gidoilaria, eta txarla bat eman ziguen pixka promozio aldea bitxikeri batzuk esaten, erakutsi eskibuen sekuentzia batzuk etzianak sartu, eta hola txarla hortan gaudela, galetu nion ea hizkuntza bakarran ingo basun serie hau, ze hizkuntzatan izango zen, eta santu euskeraz izango zala. Nik uste hori, esan ez una militantzia eta hori dana, nik uste alare bada hola utxun handi bat nerabei edo ez dakit 20 urte inguruko ikuslego horretan ez da kaula ze kontsumitu euskeraz askotan irutzen zait, baude irabazi arte goazen eta horiek, baino
irabazi arte igual bai da pixka bat eskalatzen eta da pixka bat sarreuantzat bilakatzen, baina goazen eta horiek ez dut uste erantzukizun badakaenikan edade hauetako, eta nik uste desagertuta badala formato bat edo badala serie mota bat alduna hori asetu. Eta nahi bintzat hori militantziatik eta nahi emozionatzeit euskeraz horrelako kontenidu bat eukitziak, eta horretik bakarrikan, Netflixen alezu ikusi erderaz, eta nahizun alezuin, baina Netflixen beste bat gehiago izangoa, eta euskera izangoa zerbait ez dauna horrelakoa. Eta nik uste hori dela mugarri. Dudari gabe? Bezalako kotillak balin bazarete, badago beste elementu bat, niri interesgarri iruditzen zaidana, dela, Itziaratientza eta Jon Olivares bikote dira bizitza errealean. Eta telesaian biak agertzen dira, eta hizketan ari direnean, denbora guztian ari naiz pentsatzen, eske hauek gero, eske esena eta esena artean igual, elkar morreatzen aritu dira. Bere, a ber, oiuri, ese pelikulera. Badarmate denbora bat, pasio horregongo da, baina kontrolatu daitezkere bai, ez da eran egun gorreman bat. Bueno, baina, haizu, hori pentsatzen dut, eta ikusten ari naizenean, beti atalauetan esaten nuen, ai, begira, eta bai, nabaritzen da, desberdin izango litzake ez balira bikote. Bueno, hortxe uzten dut. Bueno, nik azken minutuak beti bezala hautzen dizkia zuen eretzat, dena presaka in dezadan, eta pelikula bat dakartzu dut, azkeneko Oscar sarietan nazioarteko film honenaren hautagaitza bide horretan egontzena, pelikula txekiarra da, jatorrizko izena Blini, olatua esan nahi du txekieraz, hori begiratu behar izan dut, baina filminen gaztelerazko izenburuarekin topa dezakezue, Voces de Libertad, askatasun ahotsak, eta oso pelikula nolabait esateko tematikoa da, batetik 78ko maiatzaren ingurumari horretan sortu zirelako Frantziako 78ko maiatzatik aratagoko mugimenduak, niretzat oso interesgarriak direnak, eta horien artean Pragako udaberria dago. Pelikula Pragako udaberriaren estanda giro horren inguruan kokatzen da, edo bete-betean kokatzen da, eta bada hor elementu bat gurera asko lotzen duena pelikula, eta da irratia, Praga irratia. Irratiak berebiziko pisu hartzen du, eta kazetaritza desobedientzia zibil horrek ere pisu handia hartzen du, erregimen komunistak ez zuelako albidetzen nolabait gertatzen ari zen hori, eta bazegolako zensura mediatiko bat, eta badaude, bi kazetari, protagonista bihurtzen direnak, baten anaia gainera mugimendu iraultzailean erabate murgiluta dago, eta irratiak hartzen du berebiziko pisua, ez dakit, inoiz Krabelinen iraultza ipatu dugunean Portugalen ere gertatu da, ez? Irratiak badu mezu subliminalak, eta ezain subliminalak jaurtitzeko aukera, gaur egun beste komunikazio sistema batzuk dauzkagu, baina beste garai batzutan erabateko garrantzi izan dute irrati uinek, eta beraz hau horrelako adibide bat da. Pelikulak osagai guztiak ditu, esan da bezala nolabait kutsu historikoa, Pragako udaberri hori ulertzeko oso pelikula interesgarria delako. Horrez gain badu nolabait erregimen komunistaren pisu hori eta krisiaren gainberaren traza hartzeko aukera ematen du. Eta eraberean, irratia eta iraultza hor nasten diren horretan oso pelikula romantikoa suertatzen da. Ikaragarrizko faktura tekniko ederra du, 70ko hamarkada horren amaiera oso ondo islatzen duen pelikula, eta duela gutxi Imanolekin aipatu genuen esan izuen urrengo puripurianen aipatuko dudan pelikulan hau gertatzen da, oso ondo uztartzen ditu irudi historikoak, gainera bideografo espainiar batek grabatutakoak, haren semeak duela urte gutxi, Txekiar Republikako telebista publikoari saldu zizkion, haren aitak 8 milimetroko kamararekin, Pragako udaberrian egonda grabatu zituelako, eta horrela baliatzen dituzte, eta nolabait referentzia estetiko ere bilakatu dira, ez, jatorrizko irudi horiek pelikularen realizaziorako. 20 segundu besterik ez dira geratzen eguerdiko 12etarako, entzuliok beti bezala niri uzten didate mendena presaka kontatzeko ardura, agurtu behar dugu gaurkoa, eta agurtu behar dugu astea Imanol González Gurrutxaga, datorren astelenean puripurian gehiago. Venga, Eire Maia Manterola, ostiralera arte, Goiuri Zizarandi azuere astelenera arte, eta entzuliok zuek plazer baduzue, gu hemen txizango gara. Astelenean goizeko 10 eta 5 orain informazioaren txanda, hemen, naiz irratian bagoaz, asteburu nahi garo, muixuak! Keep calm and bigarren kafea.